Bueno, ordua da, asteragoaz. Bueno, egunon, guztioi eta lehenik eta behin eskerrik asko bihotzez gaur Euskaltzaindiarekin antolatzen dugun mintegi honetan hemen egoteagatik. Esker berezia eman nahi diot Euskaltzain buruari, mintegia gurekin antolatzeagatik, eta nola ez, ongi etorria eta eskerrik asko Lingen Zupiria sailburuari hemen egoteagatik. Eta eskerrik asko baita hizlari guztiei, zaudeten hizlari guztiei, gaurko goiz hau hemen ez da entzuten? Jo, mikroa piztuta dago, Bai, igual oraino beto hurbilduko naiz. Bueno, eskerrik asko guztioi hemen egoteagatik. Azken urteotan, Euskararen egoerari eta hizkuntzari naiz hiztunoi dagozkiun erronkei buruz berba egiterakoan, segurutik bidegurutzea da burura datorkigun lehen hitza. Eta askok pentsatzen dute, argatik orain arte garatu dugun estrategiak eguneratu eta birpentsatzeko beharra dugula, zelan baiteko inpaz baten gaudela eta gera horrek akaso noraezean gabiltzala pentsaraz liezaguke. Askotariko arrazoiak dira, bide gurutzearen ataka honetara ekarri gaituztenak eta horietako bat da, eztabadarik gabe, euskara biziberritzeko egin den ahalegin eskergaren emaitza. Onar dezagun, bide gurutze honetan, gaudela baina gure ustez gure oraingo zeregina da hemendik atera eta bide zuzenerentzat abiatzera datozen urteotan eta ziur nago horrela izango dela. Horretarako, hizkuntza politika berritzen izenburuaren ildoan, bi egitasmo esanguratzu, etorkizun ikuspegia landu eta gerora norabideratutako arnaz luzeko estrategia nagusi diren zirriboroak aurkeztuko ditugu gaur Bilbon. Batera, aroa euskara indarberritzeko eta euskaldunok ahalduntzeko marko estrategikoa Eusko Jaurlaritzaren eskutik eta bestetik Euskaltzaindiak sustatiduriko euskararen gogoeta gunea. Eta mintegi honen bigarren zatian, mai inguru mamitsua izango dugu hainbat adituren karpenari esker. Jardunaldi honetatik ondorio jakingarriak aterako ditugunez ez naiz gehiago luzatuko. Besterik gabe, eskerrik asko barriro guztioi, Andres, zebrea da hitza. Mila esker egunon guztioi, mila esker ona aurreratu zareten guztioi, eta ongitorriak izan zaitezte. Lan egitera etorri gara San Tomas egunean, Santo Tomas, kontuz. Eta jakina, lan egin beharko dugu. Gure aldetik, Euskaltzaindiaren aldetik, eskertza hori lehendabizikoz luzatu eta gero, nola ez, Sabino Arana Fundazioari eskertzea gaur hemen hau antolatzeko albideak jarri dituelako, nola ez, Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politikako sailburua eta sailari hemen gurekin gaur dagoelako eta gainera bere nola baiteko realitate eta bere lanaren erakusgarri egingo digulako. Euskaltzaindiaren ikuspegitik nik esango nuke betiko bakizue beti errepikatu egiten da mesa guztietan salmo bat eta nik salmo hori errepikatu behar dut. Eta salmo horrek zer dio? Salmo horrek dio hain zuzen ere guk lana orain dela 100 urte baino gehiago hasi ginela besteak beste bi arlorretan. Lehenengoa Iker Saila eta gero bigarrena Jagon Saila. Hasierako lan hartan, Jagon Sailekoak oso garrantzitsuak izan ziren, orduko egoera desberdina zelako, eta lan horren bitartez, batez ere, nik esango nuke aldi zailenetan, hainbat eta hainbat gauza, eta hainbat realitate sortu zirela, gero gaur egunean, bakotxa bere bizimodu propio daukana, eta hortzir euskalgintzaren nik esango nuke bizkare zurrean daudenak. Baina denbora berriak bizi ditugu eta denbora berriek eskatzen dituzte nola irtenbide berriak. Eta irtenbide berriak eta bestelakoak. Gure gizartea asko aldatu da eta gure gizarteari erantzun egoki bat eman behar zaio eta gure gizartearen barruan erratuta dauen euskarari nola ez bakarrik erantzuna, nola egiturazko kokapen ganorazkoa, finkoa eta nik esango nuke esanguratzua eta erabilgarria eman behar diogula. Eta horretarako hortik abiatuta hasi ginen
sustapen batzordean, Jagon sailaren sustapen batzordean, gogoeta gunearen edo euskararen gogoeta gunearen formulazioa. Gune zabala nahi dugu, gune irekia nahi dugu, ekarpenak bilduko dituena, eta hoi bezalaxe, egun urteko eskarmentua hortxe daukagulako, ez bakarrik ekarpenak ekarteko modukoa izan, espada gero hortik ondorioak, eta nola esango nuke nik ere uste gomendioak ere ateatzeko eta plazaratzeko, gizarteratzeko eta eztabaidatzeko gauza izan dadin. Horretan ari gara, eta uste dugu horretan aritzeak badaukala bere garrantzia eta aritze horretan bestelako eragile instituzionalekin eta gizarte zibilean dauden eragile batzuekin batera jokatzea. Jokatzea horrek esan nahi du azken baten, jokatze horretan elkarren aberasgarri dela eta gaur horren esperimentua egingo dugu. Alde batetik izango dugu aroa eta bestetik euskararen gogoeta gunea. Besteak beste ikusteko bakotxan nundi nora abiatzen den eta zer nolako elkarpuntuak edo izan ditzakegun. Besterik ez, lana egin behar dozuenak, bentzet, ondarron esaten dugun bezalaxe, biharlekoa badaukazue gaur goizean. Eta gaur San Tomas eguna izan da, nik uste dut nire biharleko honekin bukatu egin da. Mila esker zeuei. Bingen, zuk duzu zailburua, zuk duzu hitza. Egunon guztioi, lehenengo eta behin gure eskerrona Sabino Arana Fundazioari eta Euskaltzaindiari aurten ere Euskararen inguruan ekitaldi hau antolaturik gogoeta egiteko bilguneak antolatzen lan egiten duzuelako eta aukera hau eskaintzen dizuegulako. Ez da behin ere erreza prospektiba egitea, ez hizkuntza kontuetan eta ez da beste kontu batzuetan ere. Eta agian, bizitzea tokatu zaigun aro honek zailago egiten du prospektiba ariketa hori. Gertakizunak arin doazela ikusten dugu geure inguruan eta zail egiten zaigu gauzak nolakoak izango diren susmoa hartzea. Bizi ditugu sakoneko joera batzuk hizkuntza kontuetan eragina izango dutenak. Globalizazioa, digitalizazioa, migrazioak, demografiaren goraberak edo gutariko bakoitzaren baitan, gure buruetan, gertatuko den hizkuntza ezberdinen arteko konbibentzia. Dudarik gabe arrastoa utziko dute gure gizartean, guregan pertsona bezala, gizartearen jardueretan eta denborak bakarrik esan lezake nolakoa eta norainakoa izango den arrasto eta eragin hori. Edozein kasutan, eszenatoki horiek aurrez ikusi eta horiek kontuan izan da aurrera begirako jarraibideak sortu, adostu eta abiaraztea dagokigu guri. Eta hor gabiltza batzuk eta besteak gogoeta egiten eta etorkizuneko norabide eta jomugak irudikatzen. Gaurko jardunaldia horren adibide hon bada. Niri, Eusko Jaurlaritzako ordezkari modura, geure erakundeari eta gure sailari dagozkion kontuen berri ematea dagokit, gaurkoan. 12. legegintzaldia amaitzera doa hilabete batzutan, eta gure taldea izan da azken bi agintaldietan hizkuntza politikaren ardura izan duena. Gure jarduerak zertan diren azaltzeko une egokia izan diteke beraz gaurkoa. Eusko Jaurlaritzaren ordezkari legez, beste herri agintariekin izan dugun elkarlanaren bitartez, erakundeen artean benetako koordinazioa izan zedin, akoban ahal egin du gara, aldundiekin lanean, eta orokorrean baita ere, Eudelekin eta UEMarekin. Gizarte erakundei dagokienez, Euskaltzaindiaren estatusari eta erakunde honekiko lankidetzari duen balio guztia ematen ahalegindu gara. Nork bere erantzukizunetik eta elkarri dauzkan ahalmenak onartuta. Horrela jomugak adostu ditugu eta erakunde honarteko arrazoizko ahalegina eta harremana bideratzen ahalegindu gara. Euskararen Akademiak berez ditu, berari dagozkion arloak eta egitekoak eta hoiek ongi eta juturik lankidetza leiala sustatu dugu. Eskerrik asko, Andres, Euskaltzainburu, zure lankidetzagatik. Modu berean, balioa eman nahi diot Euskararen beste lurraldeetako erakundeekin eraiki dugun elkarlanari. Hiruko itunaren bitartez, Nafarroko gobernuarekin eta iparraldeko Euskararen erakunde publikoarekin hainbat lan hildo finkatu eta hainbat programa bideratu ditugu 2017tik ona. Bestalde, Eusko Jaurlaritzan, hizkuntza politikan dugun erantzukizunetik,
indarrean ditugu eta garatzen ari gara euskararen normalizaziorako estrategikoak diren zenbait arlo. Eta espresuki aipatu nahi ditut, batetik euskara arlo sozioekonomikoan garatzeko plana eta programak, eta horien artean Euskara // proiektua, baita euskara eta kirola lantzeko plana edo gaitu, digitalizazioa, hizkuntzen teknologia eta adimen artifiziala lantzeko bide horria. Helduen alfabetatzeari dagokionez, maila ezberdinetan doakotasunako bidean emandako urratzen bitartez, pauso garrantzitsuak ematen ari gara euskararen ikaskuntza zabaltzeko. Tartean, C1 mailako ikasketetarako bidea errazteko hartutako erabakiak gazteenei begira. Era berean bidea egiten ari gara euskaltegien baliabideak modernizatzeko eta irakasleen lanbaldintzak hobetzeko. Eta azkenik, euskalgintzarekin eta euskaltzale elkarteekin izandako lankidetzan ere aurrera pauso nabarmenak eman ditugula uste dut. Arlo honetan, euskara aldia, asmatu eta martxan jartzea azpimarratuko nuke topagunearekin batera. Euskarazko edabidei funtzionamentuan eta finantziazioan laguntzeko ere hainbat baliabide bideratu ditugu sektoreko ordezkariekin lanean. Eskuartean ditugun jardueren laburpen azkar bat egin nahi izan dut. Baina ez nuke nahi, eta ez nuke ongi egingo, nire aurkezpena orain arte egindakora edo abian daukagunera mugatuko bano. Etorkizunari begira egituko dauzkagunak ere aipatu nahi ditut, eta hoien artean 12. agintaldia amaitu aurretik Eusko Jaurlaritzak onartuko dituen 3 proposamen nagusi aipatu nahi ditut. Batetik, euskal sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko dekretua. 1997tik indarrean dagoena ordezkatzera dator. Aurrekoa 27 urtez egonda indarrean eta posible egin du herritarron hizkuntza eskubideak bermatzeko bidean pauso garrantzitsuak ematea. Baita euskal administrazioetan lan egiten duten pertsona gaitasuna hobetzea ere, batez ere euskaraz lan egiteko gaitasuna hobetzeko asmoz. Datozen hilabeteetan onartuko dugun dekretu berriak hurrengo hamarkadarako bideak finkatzeko oinarria emango du. Eta euskal funtzio publikoa osatzen duten erakunde guztietara hedatzea eta iristea izango du helburu. Urte hasierarekin batera onartzeko asmoa daukagu. Lehenengoa beraz, dekretua. Bigarrena, aroa. Datozen 10 urteetan hizkuntza politika bideratuko duen marko estrategikoa. Eragile publiko zein pribatu guztientzat balio izango du. Elkarrizketa eta adostasun prozesu luze baten emaitza da eta euskal hiztun aktiboak sortzeko bidean pausu berriak ematea izango du helburu besteak beste. Urtarrilean aurkeztuko dugu euskararen aholku batzordean eta agintaldia amaitu aurretik onartuko du Eusko Jaurlaritzak gobernu batzordean. Eta dekretuarekin eta aroarekin batera gaur Eusko Legebiltzarrak onartuko duen euskal hezkuntzaren legea. Garrantzi berezia eman nahi diot gaur hemen euskararen etorkizunaz gogo eta egitera elkartu garen bilkura honetan lege berriari. 1993an onartu ziren lege eta plangintzak ordezkatzera dator. Euskal hezkuntza bere osotasunean hartuko du bere baitan lehenengoz. Sistema bezala funtzionatu dezan. Eta sistema osoaren datozen urteetako bidea finkatuko du. Arlo guztietan nabarituko da bere eragina, baita hizkuntzen arloan ere. Atzera begira jartzea besterik ez dago, euskal hiztun berrien sorreran 93ko akordioek izan zuten garrantzia eta eragina ikusteko. Aurrerantzean ere, dudarik gabe, euskararen ezagutzan eta erabileran pauso berriak emateko izango dugun tresnarik garrantzitsuena izango da hezkuntza legea. Sistema arautzera dator, eta helburu horrekin etorriko dira ondoren legea garatzeko onartu beharko diren dekretu eta aginduak ere. Asko da, bidean ikasi duguna eta ikasitako hori lagungarri izango da aurrerantzean egin behar dugun bidea hobeto marrazteko. 3 egitasmo nagusi, eta 3 helburua izango da euskarak bere tokia edukitzea beste hizkuntzen artean. Euskal hiztun aktiboak sortzea eta euskararen erabilera handitzea. Etorkizunean, hizkuntza politikak gure erkidegoan egin beharko duen bidearen sustraiak ezarriko dituzte 3 ekimen hauek, lehenago beste ekimen batzuek egin zuten bezala.
Eta aurrekoen artean aipatu nahi dut Gernikako estatutuaren ondoren euskararen erabilera normalizatzeko bidean euskal erakundeek hartu zuten erabakerik potoloenetako bat. 1982an onartutako euskararen legea. Euskararen legean oinarritu dira bereziki euskal hezkuntzan eta euskal administrazioetan euskararen irakaskuntza eta erabilera sustatzeko behar ziren legezko zutabe eta tresnak. Euskararen legeak helburu bat ezarri zuen, gizarte elebiduna. Euskara eta gaztelania ezagutuko dituzten herritar elebidunez osatutako euskal gizartea. Legebiltzarrean akordio garrantzitsua lortu zuen Pedro Miguel Etxenikek eta tresna garrantzitsu bat utzi zigun, legea. Eta prospektiba ariketa bat eginez epe bat ere eman zigun. 60 urte legeak zioena beteta ikusteko. 40 igaro dira. Datozen urteetan asmo eta plangintza berriak agertu eta eztabaidatuko dira. Danak dira zilegi. Eta zilegiago adostutakoak badira. Eta esango nuke, eta esan nahi dut, adostasun horretan euskal hiztun eta aktivista sentitzen garenon asmoak bezain importanteak izango direla, hiztun eta erabiltzaile ez direnen iritzia, jarrera eta atxikimendua. Dana da zilegi, baina ez dakit dana den posible eta egingarri. Koldo Mitxelenak idatzita utzi zuen, hobe genukeela zer nahi dugun argi eta garbi esatea. Helburu horiek lortzeko epeak finkatzea, eta helburu horietara iristeko izango ditugun eta erabiliko ditugun benetako baliabideak aldez aurretik argiro finkatzea. Eta aldian ebaluatzea. Bestela, eta hau neurea da, ez Koldo Mitxelenarena, bestela frustrazioan bizitzeko arriskua daukago. Eta esango nuke frustrazioa bidelagun desegokia dela bidea egiteko. Ezkortasuna pizten duelako, eta ez da ezkortasuna behar dugun bidelaguna egiteko daukagun lan erraldoia egiteko. Gaur, asmo, plangintza eta proposamenak entzungo ditugu. Baliagarriak bekizkigu egiteko daukagun bideari heltzeko. Eskerrik asko. Bueno, egun on guztioi. Andresek hitz egin dut, eta gainera gaur egun berezia da berarentzako, ze bere urtea direlako. Beraz, nahiko meritu, ona etorrita, eta orain bere lantokira bueltatu behar duelako. Beraz, saioari hasiera emango diogu. Bueno, badakizue, hau urtero saiatzen garela askotariko iritziak pixkat batzen eta kontrasterako gune bat bihurtzen, eta azken finean horixe da gaurko egunez egin nahi duguna. Askotariko gauzak entzungo ditugu eta askotariko gauzen inguragarrian behintzat askotariko iritziak izango ditugu danok, batzuetan erkagarri, beste batzuetan bateragarri eta beste zenbaitetan osagarri. Lehenengo partean, eta mintegian nola antolatu dugu, izango ditugun saioa, izango dira lehenengo aroa egitasmoaren nondik norakoen azalpena. Gero ondoren Euskararen gogoetaguneari buruzko azalpenak emango dizkigu Jon Salasuak, atsedena hartuko dugu. Atsedenean beti izaten dugu aukera kafe bana hartzeko, eta gero esandako ez gainean, baita ere iritziak ere partekatzeko, eta gero bigarren zatian mainguru antolatu da, eta beraz mainguru horren ingurabarren bestelako iritziak ere entzuteko aukera izango dugu. Batez ere aurrera begirakoaz eta aurrera begirat ditugun erronkei
heltzeko modu ez. Bestelako luzamendurik gabe, aroa egitasmoaren nondik norakoak azalduko dizkigute batetik Miren Dobalanek, hizkuntza politikarako sailburu ordea denak, eta bestetik Iñaki Martínez de Luna, Euskaltzain urgazlea izateaz gainera eta sustapen batzordekidea, ze honek ere hainbat txapel baititu, ez eta buru bakarra, bera delako aroa egitasmoaren, egitasmoa lantzen ibili den zuzendari. Beraz, besterik gabe, Miren, Iñaki, zuena da hitza. Bai, egun guztioi, eskerrik asko, Euskaltzaindiari eta Sabino Arana Fundazioari, aurten ere hemen egoteko aukera eman diguzuelako. Hasi baino lehen, HPS talde osoaren izenean, Jorge Jiménezen familiari bezarkada handi bat, HPS-ko kide izan zen, zuzendaria, eta, egun hauetan egongo litzake gure aroa erderara gaztelara itzultzen. Beraz, bezarkada bat, familiari, eta, aro berri baten aurrean egotearen erantzukizuna, ezta? Aurreko mintegian, Sabino Arana Fundazioak eta Euskaltzaindiak antolatutako mintegian, ez da, etorri ginen konpromiso batzuekin. Eta konpromiso horien artean hau zegoen, ez da? 2024ko behar genuen plan estrategiko bat, edo estrategia amankomun adostu eta indartzu bat, ez? Aro berri honi, denbora berri honi aurre egin alizateko. Euskalgintzako elkarte desberdinetatik egiten genituen, ez da, hausnarketa eta irakurketa desberdinak, baina nik uste dut adostasunez eta bagenekiela mundua harin aldatzen ari zala eta gertatutakoen ostean, ez da, dela pandemia eta digitalizazioa edo globalizazioaren ondorioz gure erantzukizuna zala estrategia eraginkor eta adostu bat eraikitzea. Eta, horretan ibili gara eta saiatu gara. Esan behar da, SP-ko aurreko plan estrategikoak 2013an onartu zala, gobernu batzordean, eta 2024an behar genuela hurrengo 10 urteotarako beste estrategia bat. Nola seginen? Pentsatu genuen dokumentazio eta ugari zegoela, aztertu ahal izateko, eta kontuan izan genituen soziometroa, hau da, gizarteak zer esaten du, ezta? Noraino laguntzen gaitu gizarteak, ezta? Ze esparru nahi ditu irabazi lehentasunez. Orduan, kontuan izan gendun, Euskarari buruzko galdetegia egiten dena soziometroan, eta alde horretatik oso berri onak jaso ditugu, ezta? Argi berdea daukagulako, aisialdia, kirolean, eremu sozioekonomiko pribatuan, gaztei dagokiona euskalduntzeko, ez daukagu aitzakirik. Soziometroak dio, gure familia erdaldunak, zein euskaldunak ados daudela, eta momentua dela esaten digute eremu berrietan sartu eta horiek irabazteko. Bestalde batetik, Euskararen normalkuntzaren aukerak eta erronkak, gazten eta udal teknikarien percepzioaz ere, Agirre Zentarrek egindako ikerketa hori kontuan izan dugu, gazteak protagonista dira, gazteak dira orain euskaldunak, eta entzun egin behar zaie. Alde horretatik hori, lan hori ere kontuan izan dugu. Euskarari buruzko galdetegiaren ostean ezepen diagnostikoa ere kontuan izan dugu, horrek bide bat egin du, eta atera dira, ez da, hor ondorio batzuk, eta gero etzigarriak programa distopiko bat olan, eta horri ere, kasu egin behar zaio, ez da, gure gazte sortzaileek, ez da, nola ikusten zuten, 50 urte barru euskara, hori ere kontuan izan da, eta beste lan asko, holako lantalde batzuk antolatu genituen. Iñaki Martínez de Luna izendatu genuen zuzendari prozesuarena. Euskararen aholku batzordeak parte hartu du honetan guztian, hizkuntza politikarako sailburu ordetza osoak, zuzendari, hasi sailburu, zuzendari sailburu ordeta
eta gure teknikariak, ezagutza eta jakintza eta memoria historiko bat dagoela, asko aprobetxatu duguna, Akoba, sailburuak ez da, aipatu du, azkenengo 7 urteotan, nik uste dut ibilbide oso interesgarria egin dugula, eta praktika sendo bat eraiki dugu erakunde guztien artean. Hau da, eskumenak danonak dira, eta gutxi gara, eta koordinazio hau beharrezkoa da urrengo 10 urteko erronka honi aurre egiteko. Beraz, Aldundiak, UEMA, Eudel, Jaurlaritza, derrigortuta egon gara elkarrekin irakurketa egin eta adostasunez eraikitzeko dokumentu bat egingarria dana eta gero norberak horren inguruan konpromesoak hartu behar dituelako, ez da? Konpromesoak, diru konpromesoak eta beraiek, ez da? Dokumentu horretatik edo estrategia horretatik eraiki beharko duelako tokian tokiko planifikazioa urrengo 10 urteotarako. Beraz, oso garrantzitsua zen Akobako erakunde guztiak, Akobara biltzen diren erakundeak eroso sentitzea, parte sentitzea hau guztia eraikitzeko orduan. Eta beste aditu batzuk nola ez, tesiak eta bar, hemen ikusten dut egile batzuk, kontuan izan ditugu hau guztia antolatu ahal izateko. Kudeaketa eta partaidetzari dagokionean Iñakik azalduko du hobeto, baina aipatu nahiko nuke gobernantza berria. Gobernantzan hemen berrikuntza dator, eta uste dut gobernantzan ondo asmatu eskero 10 urtean egin daitekeela nahi dugun jauzi hori, eta Iñakik azalduko digu gobernantzarena nola antolatu dugun eta hau batez nola onartu dan. Eta partaidetzari dagokionez, esan aurrekoan esan dakoa, askotarikoa izan da, partaidetza, jarrera proaktiboa ikusi dugu, ez da izan bilerak egitea eta inolako, ez da, ekarpenik gabekoak, baizik eta jarrera proaktiboa eta ekarpen mamitsu eta berritzaileak, ez da, guri okurritu zaizkidanak etorri direla alde batetik eta beste aldeetatik. Egoerari dagokionean, esan une honetan batzorde atalak dokumentua osatuta daukala, 2023an zehar egin dela. Euskaren aholku batzordean hau aurkeztuko dela urtarrilaren 8an, hau da, estrategia osoa, eta guretzako garrantzitsua dalako, ez da, Euskaren aholku batzordeak, uste dut gainera gure Euskararen aholku batzorde berriaren osaerari dagokionean, lasaitasun hori ematen digu, uste dugu Euskalgintzako, ez da, erakunderik nagusienak eta hor dagoen ezagutzak, ematen digula berme bat, ez da, testu honi oniritzia emonezkero, erosoaz gobernu batzordera. Estrategia honek beharko duelako gobernu batzordearen, koalizio gobernuaren oniritzia izango du, aurrera eroanalizateko, eta hortik legebiltzarrera joango gara. Legebiltzarrak uste dute aukera izan behar duela, alderdi politikoek aukera izan behar dutela, alde batetik estrategia eta marko hau ezagutzeko eta ekarpenak egin ahal izateko. Gure konpromisoa da, alderdi politikoek egiten dituzten ekarpen hoiek erantzkin batera batzea, eta hoiek guztiak ere saiatza aurrera eroaten, eta horren inguruko jarraipena eta ebaluazioa egitea, eta aldiro legebiltzarrari horren berri ematea. Hortik aurrera, nahiko genuke esfortzu edo alegin berezi bat egitea kasu honetan, ezepekin ere egin zan, baina kasu honetan bestera batera zabalkundeari dagokionean. Hau ezin da izan testu bat erakundeen artekoa, eta alegin bat egin beharko genuke gizarteari jakinarazteko zer egitera goazen. Hau da, mandatu bat daukagu, gizartearen partetik argi berde bat daukagu, txertatu dugun guzti hori egiteko, eta nik uste dut gu bakarrik ez garela motibatu eta aktibatu behar, baizik eta gizarte osoa mobilizatu eta aktibatu behar dugula, eta jakinarazi behar digula beren beregi zer egitera goazen. Hau da, kapazitatea izan behar dugu, eta horretarako ari gara pentsatzen komunikazio plan bat gizarteari esateko, zuen seme-alaben aisialdia euskalduntzera goaz. Zuen seme-alaben kirola euskalduntzera goaz. Ingurune digitalean hau eta hau egitera goaz,
eta zuek emandako mandatu horri erantzungo diogu esparru eta espazio berriak irabaziz euskararako. Eta horretarako behar zaitu. Hau da, behar dugu era edo egoera erosoago bat, hau dana implementatzera edo goazenean, klub batera goazenean, jentea jakin behar du zertarako eta zergaitik egitera goazen eta elkarrekin egitera goazela bide hau. Badaukagu bide berdea, jakinara ezi behar dugun nola egingo dugun eta behar dugu gizartea gure ondoan. Beraz, komunikazio plan bat lehendabizi gizarteari begira eta komunikazio plan bat beren beregi tokian tokiko udaletara heltzeko, hau da, eudelekin ari gara lanean, baina nahiko genuke eskualdetara eta mankomunidadeetara jeitzi azaldu gure marko hau eta entzun eta ikusteko beren beregi zeintzuk diren paperean jartzea erraza dan hau aurrera eroanalizateko eragozpenak zeintzuk diren entzutea. Ikusiko dugulako seguruenik asmoa bada marko estrategiko honekin bakoitzak tokian eraikitzea bere plan propioa, bere egoera soziolinguistikora eta bere herriko egoerara eta egoerari lotuta, bai uste dugu arazo batzuk eta eragozpen eta oztopo batzuk izango ditugula eta behar bada esku hartze kolektibo eta orokor batzuk egin beharko direla. Aisialdian dela kirolean, laguntza hori eskaini ahal izateko, herri txikiei non ez dagoen indarrik gauza batzuk egiteko. Entzuteragoaz, ze eratako laguntza behar duten eta zabalkundeare dagokionez bukatuko genuke, eudel eta herritarren gandik hurbilen dauden erakunde horiekin hitz egin ostean, bukatuko genuke adostuz nola egingo dugun honen jarraipena. Hau da, SEPekin konturatu gara arazo batzuk izan ditugula azkenengo ebaluazioa egiterako orduan. Eta nahiko genuke argazki eguneratu bat izatea jakiteko nola goazen, 10 urte itxaron barik. Eta nahiko genuke erakundeekin batera adostea adierazle batzuk, guk egingo genuke, ari gara pentsatzen zirriborro bat, adierazle batzuk nun konpromiso hartuko genukeen erakunde guztiek adierazle horien inguruko informazioa emateko gobernuari. Eta ukiteko argazki bat, ikusteko nola goazen, ze arazo izaten ari garen, Euskaldundu nahi ditugun esparru horietan aurrera pausuak emateko, eta horrek lagunduko liguke seguruenik 10 urte barru tokatzen zaionari ebaluazio zuzenago eta zehatzago bat egiten eta behar diren aldaketak egiteko. Hori izango litzateke gure asmoa eta hori esan da Iñakiri emango diotitza azaltzeko egindako bide osoan. Egun hon, guztiei, eskerrik asko Miren. Mirenek aipatu bezala, murgilduko gara orain pixka bat aroa diseinuaren, markoaren gora beretan. Eta horretarako kontuan hartu behar da, amia batetik, lehen Mirenek aipatu bezala, zeuden ikerlan batzuk, beste datu batzuk eskatu ziren propio, eta hortik abiatuta halako informazioa partaideen eskuetan jarrita, amia bat osatu zen, eta amia osatzerakoan parte hartu zuten hainbat eragile, bai instituzionalak, bai herritarrak, eta horrek eman dio ikuspegiari beti nabardurak eta eduki asko aberatsagoak eta osatuagoak. Amia horretatik abiatuz nahi estrategikoa definitu zen, gero ohikoa den bezala, halako plangintzetan, misioa, ikuspegia, balioak, hori guztia arlo estrategikoan. Eta handik jauzi bat eginez, arlo operatiboa diseinatzera jo ginuen. Horretan, ardatz estrategikoak, erronkak eta lanildoak.
eta egindako bidea atzeraka doa, ezta? Hoxe, hori da. Jomuga orokorrak. Aroa markoaren bitartez zer da lortu nahi dena, ezta? Hor, 5 puntutan laburtuta, batetik euskara ikasteko aukera gehiago eta errazagoak. Bestetik, eskolaz kanpoko sistema euskaldunagoa, eta arreta jarri nahiko genuke, hain zuzen gazteengan. Hoiek deno dakigunez, hezkuntza sistemaren bitartez euskaldundu egiten dira, baina euskaltasun hortan badaude gutxuneak eta desorekak, eta gizarteak ere bere ekarpena egin beharko du hezkuntza sistematik jasotako hori osatzeko. Eta hirugarrena, ingurune digitalean eta teknologia berrien bidez euskarak leku eta komunikatzeko aukera handiagoak. Hau da, presentzia handiagoa bai eskaintzan, bai eskaeran bietan. Aktibatu behar da ingurune digitalea euskararen ikuspuntutik, ezta? Edo indartu egin behar da. Laugarrena, euskaraz lan egiteko aukera ugariagoak eremu publiko zein pribatutan. Deno dakigunez, eremu soziolaborala funtsezkoa da gure gizarteetan. Eta gure gizartean funtsezkoa den eremu batean euskara ez bada indartzen, zaila dauka gizartean oro har lekua irabazteko. Horregatik apostu edo erronka berezia da justu lan eremuarena, ezta? Gero badator ere kontsumorako euskarazko eduki eta aukera zabalagoak eta kontsumitzaile aktibatuagoak. Askotan inpresioa daukat eskaintza egon badagoela euskararen aldetik hainbat eremutan, baina ez dagoela eskaerarik. Eskaintza bai, eta askotan ezagutzen ez delako erabilerarik ez. Horrek ez du esan nahi eremu guztietan dagoela eskaintza nahikorik, ez da gutxiago ere, ez da. Baina hor indarra ez da bakarrik eskaintzan jarri behar, eskaera aktibatzea ere importantea da, euskaraz kontsumitu edo erabili edo baliatu daiteken guztia, euskaraz izan dadin, ez da. Eta alde hortatik egunerokoan bada euskagoa hainbat egoerak, eta denok dakigu estres linguistikoa tarteko, zaila egiten zaigula euskaldun bezala jokatzea, ez da. Horri, halako gogoi edo premiei bultzada bat eman behar zeio. Eta lehen sailburuak aipatu duen bezala, hor badago euskaraldia eta horretarako oso ekarpen interesgarria ari den egiten ekimena da, ez da. Halakoak. Gero ja nahi estrategikoa itxesetz irakurriko dut, gure testuinguru eleaniztunean euskaliztun aktiboak eta ahaldunduak dituen komunitatea indartzea, gizarte ekitatibo eta justua eraikitzeko helburuz. Hiztun aktiboak, komunitatea indartzea, importantea. Misio aldetik, kultura soziolinguistiko berria eraikitzea eta zabaltzea. Mirenek aipatu bezala, konbentzitu behar dugu jendea, lehenengo jakinarazi behar zaio jendeari, zer ari den martxan jartzen dena, zertan ari den, zer den, zergatik den, planteamentu hezitzaile batekin jokatu behar da. Komunikazio alegin horietan zergatiak importanteak dira, ez bakarrik zer ari den egiten, baizik eta zergatik ari den egiten. Konbentzitu egin behar dugu. Lan pedagogikoa euskararen irudiaren eta erabilera eta lanketaren aldetik, ez da. Hori gizartea osatzen duten mota guztitako publiko eta
eta pertsonekin, eta horretarako marko honek bide horri bat eskaintzen du datorren hamarkadarako. Euskal hiztunak sortu eta alduntzeko, zen euskararen komunitatea sendotzeko, eta munduko hizkuntza aniztasunaren baitan gizarte justuago, ekitatiboago eta inklusiboago eraikitzen laguntzeko. Eta importantea da euskararen erronka hau, esan dezagun, euskararen dinamika hau mundu mailan dagoen egoeran kokatzea. Ez gara hain bitxiak, ez gara hain kapritxosoak, ez gara hain espezialak, ez. Munduan barna badaude milaka hizkuntzak galtzeko arriskuan bizi direnak, eta gurdi berean gaude haiekin batera geurea den hizkuntza ere aurrera ateratzeko. Horretarako importantea da bestekiko ere harremana lantzea eta elkarlanean aritzea, ezta. Aldian ebaluatua eta egokitua izanik, metodologia parte hartzaile eta berritzailea baliatzea, gizarte eragilekin eta mugimendu sozialekin elkarlanean, Mirenek esan duen bezala, ezta. Eta oso importantea da hori, ikuspegi kolektibo parte hartzaile, malgu irekia osatzea eta bultzatzea. Eta halakori gabe komunitatea indartzea zaila da. Komunitatea eragileen arteko gutxieneko adostasun bat eta norabide berean lan egiteko gogorik ez badago, azkenean komunitatea zatitu egiten da, ez indartu. Eta 10 urteko epean zer ikusiko genuke, zein da ikuspegia, euskararen transmisioa, ziurtatzea, transmisioa. Gaur egun, gero eta parametro altoagoetan ari gara transmisioarekin, baina, oraindik badaude utxuneak, ezta? Euskal hiztun aktibo gehiago, euskal hiztun aktibo. Lehen aipatu bezala, estres linguistikoa gaindituta, gai izatea alditugun egoera guztietan, euskara baliatzea. Ezagutzaren unibertsializazioan aurrera pausoak eman dira. Ongi dakigunez, ongi dakizuenez, unibertsializazioak aukera ematen du erabilerarako. Denok ezagutzen badute neurri batean edo bestean, horrek ahalbidetzen du nahi duena, ahaldundu den hiztun horrek nahi duen lekuetan erabildezan. Euskaratik urrun zeuden herritarrak hurbiltzen ari dira. Badaude, eta ez bakarrik gurera etorri berriak diren oraingo bizilagun berri horiek, ez bakarrik horiek, badaude bertan bizi diren eta betiko gure bizilagunak izan dien batzuk euskaratik lekutan bizi direla. Askotan estereotipo askokin, uste faltsu askokin, baina ez dute euskararen mundua ezagutzen. Euskalgintza indartsua da, oso prestatu dago gaur egun, bide luzea eta sendoari da egiten, eta euskalgintzaren bueltan hainbat sektore eta dinamikari dira mugitzen eta ehuntzen eta lan egiten. Eta hori oso importantea da, baina hori nolabait oasi badat edo salbuespen bada oro har gizarte orokorra kontuan hartuta. Gizarte orokorra ez da euskaldundu eta ez da euskaltzale sutsua. Euskaren aldeko neurriak onartu egiten ditu, ondo ikusten ditu, baina ez du bere aldetik askotan ulertzen edo ezagutzen eta oso urruti gelditzen zaio. Aurra begira beharko dugu halakoak ere gurera hurbiltzea eta 10 urteko epean zerbait lantzen dugun horretaz.
babesgune behar handienak dituztenei babes, laguntza eta erraztasunak. Bueno, badakigu gizartean modu diferentzialean, esan dezagun, bizi garela, batzuk aukera gehiago, beste batzuk mugak gehiago, bueno, justu muga eta zailtasun handienak dituztenei babes, laguntza eta erraztasun handienak eman behar zaizkie. Euskeraz bizitzeko aukera zabalagoak daude eta horretarako babesgune gehiago. Kontuan izan behar dugu, eta hemen gurean dagoen Iñaki Jurrebasok ondo landu duen bezala, ondo dakigu Euskaldun kopuru handienak bizi direla zonalde gehien bat erdaldunetan. Eta horretan erabilera asko galgatzen da, egoera asko eta askotan beti erdaldunak tartean daudelako, ezta? Orduan Euskaldun hoientzat babesguneak sortzea eta harreman berriak, harreman sare berriak ehuntzea oso importantea da. Bestela ezin da erabili. Arnasgunen beranzko joera etetea. Arnasgunen analisia, tamen badago horretaz espezialistak ere, horretan analisiak eta egin dituztenek. Arnasgunen egoera ongi dakizu ez, funtsezkoak dira arnasguneak hizkuntza baten biziraupenerako, eta azken urteotan hainbat kontu direla medio, atzera pauso batzuk igerri dira, ezta? Halakoak moztu behar dira eta indarguneak berrindartu behar dira, ezta? Euskal eta euskal kulturak prestigio handia dutela. Gaur egun euskarak prestigiorik ematen du, giro batzutan bai, baina aldeko giroetan. Bestela, euskaratik lekutan bizi diren giroetan, ez dago gaizki. Kitxo, prestigioa hortik urruti. Eta horreiteko eta gizartea gure ganatzeko prestigioa importantea da. Ingurune digitalean, bai eskaintza eta konsumoa hazi, lehen aipatu bezala, aurrera horretan, gero eta garrantzia handiagoa daukan eremu horretan, ez da. Eta, prozesu hontan, diagnositik abiatuz, gero estrategia diseinatuz, erdian agertzen dien erronkak sortu dira, ez da. Eta erronka horietatik tira eginez, markoaren edukia osatu da. Hor dauzkazue markoaren atal diferenteak, ez gara horretan orain murgilduko, baina, badaude arlo estrategikoa eta arlo operatiboa, jarraipena eta ebaluazioa, eta, lanari ekiteko prozeduraren azalpena ere. Gero, 7 ardatz estrategikoak, eta hau izan da, muina nolabait esateko diseinuan, ezta? Batetik, lehen Mirenek aipatu bezala, gobernantza berriaren parametroetatik lan egin izan da urte hauetan, eta zorionez eragile ezberdinen aldetik erantzun ezin hobeagoa jaso da. Hori oso importantea izan da. Eta bilera ibilita eta hainbat eragile ezberdinekin bilduta eta oso eskerrenekoa izan da bertan agertu den jarrera eta jendeak egin dituen ekarpenak, eta izan da benetan plazer bat. Lana baino izan da oso dinamika atsegina. Eta bai maila pertsonalean, baina baita ere
horrek produktuan egin dezaken ekarpen garrantzitsuagatik asko estimatu izan dut. Jarrerak eta motivazioak. Bueno, miren lehen aipatu du, jendea gure ganatzea, eta beste, nire ustez hurrengo urtetako gakoa horretan datzela. Konbentzituta nago, abian jartzen diren hainbat politika, planteamentu, neurri, eta jendeak ez baditu ulertzen, batetik etxeko galte, eta kontuz hortik zor liteken erantzunarekin. Ulertzen ez dien neurri berrietatik inposizio bezala ulertzera pauso txikia da. Orduan, hor jarrera motivazioetan, lehen esan bezala, ikuspegi hezitzaile eta pedagogikotik egin behar da, ez da landu behar da. Ezagutza gaitasuna, ezagutza universalizatzen ari da, neurri handian. Araban adibidez, ni arabarra naizen aldetik, 35 urtetik berakoen artean, 80% badauka ulertzeko gaitasuna. Araban. Universalizatzen, baina ezagutza ez da bakarrik ulertzea noski, eta ez da bakarrik nola edo ala jakitea. Bada ere ezagutza orekatua eta denok edo gutxienez menperatzen duten beste hizkuntzaren aurrean parekotasuna lortzea. Bestela ze gertatzen da, erresonera jotzen dugula, normala den bezala, eta orduan erabileran gabeziak, ez da. Beraz, ezagutza gaitasuna, erabilera elkarreragina. Erabilera ez da pertsona bakanen kontua, baizik eta harremanetan gauzatzen den portaera edo zea, ez da. Orduan, erabilerarako elkarreragina, elkarrekiko lotura, hor lan handia egin behar da, lehen esan bezala bilguneak sortu, propio, eta Euskaldunen artean harremanak bideratzeko aukerak landu. Berrikuntza. Berrikuntzak dauka arazo bat planifikatzerakoan, eta da berrikuntza den aldetik ez dakigula zer, nola, noiz gertatuko den zerbait. Berria bada, berrikuntza bada, ustekabean harrapatzen gaituen kontuak dira askotan, ez da? Duela hamarkada pare bat, nork esan dimen artifiziala eta auta beste eta gurean egongo zirela eta hain presente, ez da? Orduan alde hortatik planifikazioa burutzea zailagoa, baina adi egonda eta ateatzen diren aukera guztiei kasu eginez, behintzat berrikuntza euskararen mesedetan jartzeko ere aukera egongo da, ezta? Ikerketa sistematizazioa, hau ez da ustekabea, ikerketa eta sistematizazioa hori bai planifikatu daitekela, landu daitekela, zabaldu daitekela, eta denoi dakigu horrek zenolako onurak ekar dakioken edozein gauzari, ezta? Ikerkuntzaren eskutik aukera berriak, kontrasteak, aurrera pausoak sistematizatu daitezke, ezta? Importantea. Eta burura etortzen zait duela 30 hamarkada unibertsitatean ez zegoela ia euskararen bueltan ikerketarik ez bada korpusaren aldetik. Horretan bai, baina estatusaren aldetik, hizkuntzaren estatusaren aldetik ez zegoen ia ezer. Eta pauso handiak egin dira eta gaur egun badu sari batzuk eta halakoak saritzen dituztenak. Eta gazteak ere ari dira dinamika horretara biltzen.
Komunikazioa eta edapena. Mirenek lehen aipatu du, ze garrantzitsua den, nik bat egiten dut horrekin, ez nahi luzatuko. Eta hemen duzue, irudi batean bilduta ze ardatz estrategiko horiek. Erdigunean kokatzen dienak dira hizkuntza baten muina, ezagutza, erabilera, jarrera, eta beste ardatz estrategikoak horien bueltan ibili behar dira, horiek elikatzeko, bultzatzeko, osatzeko, ezta? Eta gobernantza berriaren parametroetatik, eta nire itxaropena da, prozesu honetan egon den giroa eta parte hartze sanoa, hori bezalakoa hurrengo 10 urtean ere izatea. Gero ikerketa, sistematizazioa, elikatzeko eta ebarrikuntza, ezta? Kontuan hartu behar da, ESEP Euskara Sustatzeko Ekintza Plana, horrek 16 esparru zituela eta 340tik gora ekintza. Oso plan zehatza maila operatiboan. Eta aroak berriz 7 ardatz estrategikoetatik 14 erronka ateratzen dira, 31 lanildo eta 86 ekimen baino ez. Zer dela eta, indarra jarri nahi izan da planteamendu estrategikoetan eta ardatzetan, erronketan, lanildotan, baina gertatzen dena da plana aurrera eramaterakoan behar direla parte hartze zabala eta elkarlan sendoa, ezta? Eta euskararen komunitatea zabaltzeko eta alduntzeko behar da bide adostua, egingarria eta eragingarria. Eta horretan behar dira erakunde mota guztiak, behar dira eragile mota guztiak. Horregatik eragile bakoitzak bere eremuan oinarrizko planteamendu estrategikoak neurri apalean maila operatiboa proposatzen direnak, eragile bakoitzak egokitu eta garatu beharko du bere kompetentzia eremuan, bere arduretan, bere ahalmenean, ezta? Eta hori modu adostuan, egingarria eta bidea eragingarria izan dadin, hori da aurre ikusten dugun planteamendua marko honetan. Gero asmoaren ikuspegi batzuk zehar lerrotasuna, adibidez, ezta? Denok dakigunez, euskara ez da euskara zerbitzuaren ardura izan behar. Euskarak behar ditu eremu guztietako ekarpenak, implikazioak, ardurak. Niri beti burura etortzen zait, ingenieri batek zer egiten du lantegi batean euskara plana aurrean jartzen diotenean. Ez badu ezagutzen soziolinguistika zer den, hizkuntzaren egoera zer den, mundu mailan dauden dinamikak, hizkuntza gutxituen kontrako dinamika nolakoak diren, zer egingo du lantegi sendo batean edo ardura daukan pertsona batek, formaziorik ez badauka. Horregatik, zeharlerrotasuna importantea da hezkuntzan ere, hezkuntza unibertsitarioan ere. Azkenian, nolabaiteko ardura eta konpromisoa izan behar duten guztiek ezagutu behar dute zertaz ari garen. Bestela hartuko dute plana, hau aplikatu behar da, hartu kontua, pasatu, egin fotokopiak eta bidali, implikazioari gabe, eta hori ez da plan bat martxan jartzea, ezta? Eta enpresa aipatzen dut, baina berdin gerta leiteke eta berdin aipatu daiteke familiekin, zergatik hezkuntzan, zergatik horren garrantzia,
Zergatik hezkuntzaz kanpoko ekimenak umeentzat, bueno, arlo guztietan berdin. Bueno, lankidetza, esan bezala, orain artekoa urte hauetan txalogarria izan da, lankidetza. Herritar ororekiko elkarrekintza, inplikazio soziala zabala, eta dinamika hortan, esan bezala, erakunde bakoitzak finkatuko du zein lanildo hori heldu, eta bai erakunde barruan, bai kanpoan, aplikatzeko proposamenean, neurriak eta hartu beharko ditu. Beraz, maila operatiboan lortuko beharko genuken emaitza askotarikoa litzateke. Ez da berdina izango erakunde guztientzat. Lehen esan bezala, nork bere premiaren arabera, bere aukeren arabera, erantzun egin beharko du. Eta hor gakoak diren ekosistema, euskararen ekosistema honen oinarrietan zer azpimarratuko genuke. Lehen esan bezala gaitasun erlatiboa, hau da, gutxienez erdara bezain ondo menperatzea, eremu guztieta hizkuntza funtzio guztietarako, ez bakarrik lanerako, ez bakarrik aisialdirako, lanetarako, eroso jarduteko aukerak, harreman sareak, non eta konfiantzaz non egin euskaraz, eta aldeko motivazioak. Eta motivazioak direla, honekin pixka bat azalpen batzuk eman nahi ditu. Normalean, ohikoak izaten diren motivazioak, pragmatismoa bai, lanpostu bat lortzeko balio du, pragmatismoa, simbolismoa, betiko gure hizkuntza, gure erreferentzia euskaldun egiten gaituena, afektibotasuna, bai, familian, bai, aitonamonak, ez dakit zer, zegoxo eta beste, baina gaur egun baduzkagu beste motivazio mota batzuk ere, ondare unibertsalaren zaintza. Euskara, beste hainbat hizkuntzak bezala, gizateriaren altxorra dira. Eta orduan, bestelako motivazioi erreparatzen ez diotenek, hau izan daiteke argudio importantea. UNESCOak berak ere, hamarkada bat izendatu du hizkuntza indigenen hamarkada. Ez da kasualitatea, ez da auto-utxala, ez da, importanteak dira hizkuntzak, eta guk, gure ardura izan behar du, hemen daukagun altxor horren parte bat, euskara, zaintzea eta aurrea begira bultzatzea. Eta beste motivazio mota bat eskubideen errespetua. Gaur egun legedian jasotzen dena eta eskubideak ematen digun guztia zaindu egin behar da. Gure eskubideak dira. Eta horiek ere baliatu behar ditugu gure hizkuntzaren motivazioetan. Ez da kapritxoa, legean jasotakoa da. Beraz, ez nahi luzatuko, ja denborarekin bukatu dudalako, mila esker, eta gero solasaldian izango dugu komentatzeko. Norbaitek galdera, baina galdera bada, galderari ez bada muztu ingo diodalako, eta beti ere galdera hitzaldia baino laburragoa bada, egin nahi badu, oantxa dauka aukera. Galdera zehatza izan da dira, eta erantzuna ere zehatza, eta horrela hurrengoari emango diogu, joni emango diogu hitza. Norbaitek galdera zehatz bat, hau esaten du badazpadare, inor anima ez datin. Galdera zehatzen bat dauka, zanok ezagutzen dugun ezalkar, beti sortatzen direlako balakoak.
Bestelan, gero kafe hartuaz bater izango dugu, pixkat iritziak eta partekatzeko modua. Galderaren bat badago? Bueno, mi esker, miren, Iñaki. Eta oraingoan, Jon Sarasua, urreratu, Jonek tente egingo du, bukarez banago, ez da? Eserita. Bueno, ondo. Esker Joni ipini duzu, aruntzago. Bueno, Jon Sarasua uste dut aspaldiko ezaguna dugula, aspalditik ezaguna dugula, denok ezagutzen dugu behintzat, haure sustapen batzordeko kidea da, Euskaltzain Urgazlea ere bada, eta gogoetagunea egitasmoaren zuzendaria. Beraz, pixka bat gogoetagunea zertara datorren, printzipioak eta aurrera bideak, haizu, Jon, zure da izan, bestelako kontuetan sartu gabe. Bueno, oso atsegina, zuen aurrean hitz egitea, nik ere Jorge Jimenez gogora ekarri nahiko nuke gaur. Euskaltzale saiatua eta nik uste gaurko egun batean, gaur bezalako egun batean gogora ekartzeko modukoa nik ere banuen beraekin tratu bat itxigabe eta elkarrekin genuen proiektu bat eta atzo jakin genuen arte joan zitzaigula. Bueno, atsegina handia hemen elkarrekin egotea eta, bueno, Iñaki Martínez de Lunak orain aurkeztu berri duenarekin ere nolabait bateragarria izan nahiko lukeen zerbait aurkeztuko dugu hemen, abisatuz beste plano batean ari garela, ez da? Eta plano desberdinak beharko ditugula aurrera egin nahi badugu, ez da? Euskararen prozesuarekin nola goaz? Eta bigarren galdera, euskararen prozesuarekin nora goaz? Nik uste esan beharra dukagula gure iritzi publikatuan eta gure adituen iritzian ez gaudela batetik ados, bi galdera hauen erantzunaren inguruan, ez gaude ados. Eta erantzunak oso gogorrak eta muturrekoak izan daitezke honetan. Baditugu gure artean honetaz asko publikatu duten, da asko pentsatu duten, eta guretzat referentziak diren pertsonak esaten dutenak sartu digute pozoia, espaldi sartu ziguten, eta zulora bidean goaz gero eta gertuago. Badira, ez ditut izenak esango, baina donak ezagutzen ditugu, arrazoi sendo xamarrekin hori esaten dutenak, ez da? Badira baita ere, beste batzuk, gure gai hauetaz gehien bat eta idatzi duenetako bat esaten duena. Ez benetan estatu politika sendorik gabe ez dagoela gaur egungo Europan hizkuntza bat aurrera ataratzerik. Eta gure ezintasun guztiak azpimarratzen dizkigutenak, ez da? Eta beste batzuk, aldiz, ez da ondo entzuten. Ez, Hobeda ezer gabe? Bueno, lehen uste zinakiri entzuten zitzaion. Esaten ari nintzen gure iritzi publikatuan oso jarrera desberdinak ditugula honetaz, ez? Nola goaz? Bai, nola goaz eta nora goaz horien artean, ez da? Eta badira urte batzuk nolabait ere sentitzen genuena honetan idazten, pentsatzen eta ikertzen ari den jendearen agora bat sortu behar genuela, bai? Nolabait gaur aurkeztuen esep horretatik plano sakonago eta luzeagoan, hau da, erakunde publiko baten 10 urteko plan batetik plano sakonago eta luzeagoan, pentsatzeko nora goazen, nola goazen, eta baita ere euskararen prozesua bultzatzen ari diren indar nagusiekin mai batean jarri, eta akordio berriak
lantzeko. Eta indar nagusiak esaten dugunean, ari gara alderdi politiko ez? Ez derrigor gobernu ez? Gobernuak beste plano batean ari dira, plano esan ezagun plan estrategikoen mailako planoan ari dira gehiago, hau da alderdiekin, bai? Eta oroar gizarteko indarrekin, elkarrizketa bat sortzeko euskararen prozesu guzti honetan zergatik abiatu ginen, non gauden, eta nora goazen, ez da? Ez dut uste gehiegi esatea danik, esatea une honetan, gara itxu hauetan, nora goazen hori lausotua daukagula orain dela 40 urte galdetzen bagenion euskaltzalen normal bati. Nora goaz euskararen historia honek? Gutxi gara bera erantzuna, entzungo genuen, ez gaur galdetzen badut gela honetan, nora goaz euskararen historia honekin? Uste dut, erantzuna lausotua daukagula. Eta hori ez da ez gure errua, ez uste dut, prozesu batean ulertzen dela, ez da. Orduan, lehen aipatu dudan agora hori, eta nolabait esan de bizio berritze hori, ez etorkizun ikuspegiaren noragoa zen bizioaren berritze hori, eta horri lotutako nolabait estrategia nagusien goldatze bat egiteko, Euskaltzaindiak eman zuen pausoa. Euskaltzaindiak esan zuen, izan gaitezkegu altzo egoki bat, horrelako gogoeta bat egiteko, ez dagokiona ez gobernu bati, ez besteari, ez gure lurralde zatikatu honetan, ez dagokiona alderdi bati, ez besteari, eta egia da euskaltzaletasun sozialaren inguruan erakunde asko daudela hori egiteko, baina, Euskaltzaindiak nolabait bere burua ikusi zuen historikoki, behar bada legitimatua horrelako prozesu batean martxan jartzeko, ez da. Eta beste batzuk ere, oraindik Euskaltzaindien egon gabe, iruditu zaigun oso altzo eta aldi berean ahots interesgarria izan zitekela Euskaltzaindia, bizi izan ditugun zatiketa politiko, estrategiko, gordinen, eta oraindik ere haien inertzia pairatzen dugun zatiketa horien gainetik eta lurraldeen gainetik eta horrelako gogoeta bat egin, eta ez zainbeste gobernuei baizik eta alderdi politikoei eta gizarteko eragilei partekatzeko norabideari buruzko gogoeta bat, ez? Eta hortan hasi ginen. Metodologia jakin batekin, jagon sailaren barruan, eta euskararen gogoeta egunea sortu eta, esan dezagun gogoeta prozesu kolektibo bat egiten, hemen Iñaki eta Mirenek aurkeztu dutenaren beste plano batean. Plano urrunago eta bokazioz behintzat sakonago batean, ez da? Eta, ez dut uste ditugun minutu apurrak merezi duenek, nahiz eta interesgarria izango litzateken, ikusteko, azaltzeko ze metodorekin egin dugun, labur esateko, ponentzien metodoa egin dugu, bai, ponentziak eskatu ditugu, gero kontraste talde bat dugu, kontraste talde horretan alderdi politikoz eta lurraldez, osaketa, askotarikoa duen kontraste talde bada, gero arlo bakoitzeko adituekin kontrastatu dugu, eta adibidez gaur gehien bat aurkeztuko dudana, kontraste guzti horiek izateaz gain, eta publikoki, nolabait 50 euskaltzale edo euskalgintzako eragile nagusi xamar batzuen aurkezpena pasatzeaz gain, erabaki genuen beste gauza bat, eta da elkartzea azken 20 urteotan euskararen norabideaz liburu bat edo 500 folio baino gehiago idatzi duten esku honetan kabitzen diren dozena bat pertsona rengana jotzea, bai? Oso mutur batetik besterakoak politikoki eta baita ere aldartez ere euskararekiko bidearen balorazioan eta oso desberdinak, eta nolabait horiekin ere kontrastatu genuen bide hau, ez? Orduan, nolabait hortik abiatzen naiz, ezta? Iñaki eta Mirenek aurkeztutako planoa baino luzeagoan ari gara, 25-30 urteko bizio baten ekoizpenean, eta bokazioz behintzat baita ere ikusiko den moduan sakonagoan, ez? Bizioa, guk etorkizun ikuspegia deitzen diogu, baina bizioa esan nahi du, ezta? Zertaz ari gara etorkizun ikuspegi edo bizioaz ari garenean, ez da etorkizuna irudikatzea,
ez da aurreikuspenak egitea, ez da marrazkiak egitea, ez da etorkizun desiragarri batzuen inguruan aritzea, hori dena da baino askoz gehiago da. Bai? Bizioa, deituko diogu, esan dezagun, edozein, ez komunitateri, enpresa bat izan, edo gizarte bat izan, edozein komunitateri duen tamaina duela ere, noait kohesio, bai, sentimendua, ipar sentimendua eta trakzio sentimendua sortuko dion etorkizun marrazki bat egitea, eta hori oso lan konplexua da. Horrek eskatzen du betetik zure trajektoria osoaren eta upadak ezagutzea, bai? Iragan ezagutza sakon bat behar dugu, bestetik behar dugu abagune irakurketa oso xehetu bat, zer gertatzen ari zaigu, bai? Eta bestetik behar dugu, eta hau da, behar da zailena, bi horietatik abiatzen den etorkizun ikuspegia marrazteko gaitasuna, eta horrek eskatzen du alde batetik prospektiba, baina bestetik perspektiba da. Prospektiba da zer gertatzen ari zaigu eta zer gertatuko dela uste dugu, horrek usten dugu, eta bestea zer nahiko genuke. Eta nola nazten dituzu bi horiek, realismoa, utopia, horrek, eta aldi berean bizio batek eskatzen du gauza bat, eta bizio batek izan behar du traktorea, izan behar du bizigarria, ilusionagarria, astindu egin behar du, baina aldi berean sinesgarri izan behar du, eta hemen dago koska. Baiz, askotan sinesgarri zaiguna ez gaitu trakzionatzen, bai? Eta askotan gertatu zaigu beste arlo batzutan trakzionatzen gaituena ez zaigu sinesgarri, ez da? Nola egiten dugu aldi berean sinesgarri eta aldi berean traktore bizigarri belaunaldi berri bat entzat, ez da? Eta hau egitea, oso lan kualitatibo, konplexutasun handiko lan kualitatiboa da, 25-30 urtera begira, ez da? Baina gu konbentzituta gaude horretarako momentua dela eta behar dugula. Eta gero horrek, bizio horrek beharko ditu hainbat adar, ez da? Bizioa bera, hemen ikusiko dugu moduan, ez? Ardatz sistema bat, ardatz sistema bihurtu dugu, eta gero ardatz bakoitza behar du bere bizioa. Ondoren behar dugu kontakizunari buruzko baita ere, 25-30 urterako kontakizun diskurso baino hitz egokiago da, kontakizunari buruzko lanketa bat, bai? Eta, bueno, eta beste hainbat elementu, gero, nahi dugu eta lurraldez lurralde bizio hau, lurraldetara jetxital, gehiago ez jetxi baizik eta lurraldetatik abiatu, bai? Eta gero, eragileen mapa bat, eta, bueno, badu logika propio bat 4 urterako hartu dugun lan honek, ez da? Eta, bueno, horretan gaude, bidean gaude, eta, bueno, gustora egia esan hainbat ponentzia bukatuta, beste ponentzia batzuk aktibatuta, eta, esan ezagun, lanean. Nagusiki hemen aurkeztuko dut, eta behar da, SP-ko 10 urteko zerarekin, bueno, konexioak izan ditzakeelako, nahiz eta epe luzeagoko bizio bat den, Euskararen etorkizun ikuspegia izeneko erdiguneko bizioa. Momentuz erdiguneko bizioa da gehien landu duguna. Honek azapen oso luzea eskatzen du, interneten uste seguru 2 ordu oso hartzen dituen azalpen bada, eta zait bat ere gustatzen laburtzea egia esan, baina bueno, egingo dugu zerbait, ez da? Hasteko uste dut egin behar duguna da Euskararen biziberritze prozesuaren egitura ulertu. Bai? Eta hau da, uste dut ikasgai bat gutxitan egiten duguna. Ez, nik guri tokatu zaigu egitea, bueno, azken urte askotan gabiltzalako hau munduan azaltzen, eta orduan sintesi bat egin behar izan dugu gure prozesua ulertzeko, zer gertatu zen hemen oin dela 60 urtetik ona. Eta gertatu zen horrek ze egitura dauka. Bai? Eta uste dut hori ondo ulertzetik, adar sistema hori ondo ulertzetik eman ditzakegula urrengo pausoak, eta bereziki elementu bat ulertzetik, eta da, orain dela 60 urte, eta badakigu, orain dela 60 urte sortu zen, aurretik Euskal Pizkundean eta aurretik 19. mendean eta erromantizismoan eta egondako Euskararen eragiletzaren olatuen zordun gara, ez dugu guk ez errasmatu. Baina egia da, orain dela 60 urtetik ona oso biziberritze prozesu berezi bat izan dugula. Munduan oso berezia, oso leku gutxitan gertatu dena, eta oso egitura propioa duena. Eta Euskararen biziberritze prozesu garaikidea.
Eta hor, lehen bizi azpimarratu behar den gauza bat, justu gaurko biziorako ere oso pertinentea delako, da hor amets bat egon zela. Utopia bat egon zela, hor kontakizunaren mutazio bat gertatu zela. Eta kontakizunaren mutazio hori gabe ez dela ezer ulertzen. Hor zegoen, batetik, bazeuden kontakizun elementu batzuk aurretik etorri zitzaizkigula, euskal pizkundetik eta bar, euskararen balioa, zapaldu egin gintuztela, eta bar, euskarak zuen garrantzia, hori dena bazegoen, zer falta zen? Falta zen etorkizun kontakizun bat. 60. mendean eklosionatu zuena. Eta da esatea, bai, euskara garrantzia du, zapaldu gaituz denala, baina gure seme-alabak mundu modernoan euskaraz biziko dira, auture egiten dugu eta horretaragoaz. Hori zen mutazioa. Bai, segurazko gaur falta zaiguna eta gaur faltako berritu behar duguna, baina. Eta mutazio horretatik, etorri zen, orduan euskara batu behar dugu. Orduan ikastolak behar ditugu. Orduan gau eskolak behar ditugu. Orduan uzei behar dugu. Fisika euskaraz jartzeko, ze guari garaia irudikatzen gure seme-alabek fisika euskaraz ikasiko dutela. Orduan, hor egon zen etorkizun ikuspegiaren jauzi bat. Eta hori gabe ez dugu ulertzen geroztik egin dugun dena, ez da. Geroztik zer egin dugu? Bueno, eta hau da bizio bat, hau da ez bizio bat, hau da kontakizun bat. Bizioa, etorkizun ikuspegia da kontakizunaren partea. Ikusten baduzue pantailetan, da identitate kontakizun bat, nor gara. Euskal komunitate moduan, nor gara. Gero, iragan kontakizun bat, nondik gatoz? Abaguna kontakizun bat, zer gertatzen ari zaigu. Eta nagusiki etorkizun kontakizun bat. Bizio bat, edo etorkizun ikuspegi bat. Hemen landu nahi dugu, noragoaz. Zemarrik ez dago, hau askila usotua dugula gaur egun, eta gure garabideen egitura horrela marraztu daiteke, ardatza hauek ulertu gabe nik uste dut gure zer garen, zer egin dugun da zer egiten ari garen. Ez dugula ondo ulertzen, korpus alegin bat, hezkuntza alegin bat, helduen euskalduntzea, kulturgintza. Baina nagusik eta atzerrian galdetzen digutena, eta guretzat funtsezkoa dena da esatea, hau dena nondik elikatu den. Eta da, gizarte aktibazioa, erakunde aktibazioa, eta kontakizunalen esan duguna, kontakizunalen gezi horrek karri gaituuna, ez da? Labur esateko, baita ere, bitxia gure kasuan, horretik munduan ahontan ere beheziak izatea egokitu zaigu, zoritxarrez, behar bada, edo zorionez, eta da, frankismoaren garaian, beti gaude indar publikoei begira, indar publikori gabe, dena gizarte antolatuan oinarrituta, egin ziren zuhaitzaren zean nagusiak, adar nagusiak hor daude. Frankismoan jarri genituen. Eta ondoren, bigarren fase batean, erakunde autonomikoekin, zuhaitz osoa, orain arteko osoena, osatzeko aukera izan dugu. Eta gaur egun ere, ikusten baituzue hor, bi zera horiek, zean bosteko zera horretan, pentagon horretan daude euskararen azpiegitura publikoak, euskararen azpiegituran gakoak dira publikoak, eta bestean gizarte antoletatik sortutako azpiegitura sare osoa, ez da duen euskalduntzetik hasi, korpusean, eta gauza guztian, ez, eta erdigunean hizkuntza politika publikoak hori gara, eta hori ere pixka berezia da munduan, ez da. Labur esan dezagon, minbizi bat izan dugula, terapia experimental bat jarri duela zera honek, herri honek, ezagutzen etzen terapia bat, horrelako galbidean zegoen hizkuntza baten minbiziaren aurrean, hortik gatozela, eta hori baino gehiago interesatzen zaigu, eta zein da orain egoeraren egitura, egin aldezakegu gure artean trabatu gabe, ez? Pesimismoetik optimismora, orain arte egin denetik legitimaziotik deslegitimazioko oldar horretara hor trabatu egin dezakegu momentuaren irakurketa doitu bat, batetik bitasuna kudeatu behar dugu, eta zein da bitasuna? Bitasunak esaten du, ez gaude ondo.
joan Bilboko tranbiera jarri belarria, hau ez da hizkuntza normalizada, hau ez gaude ondo, hau hizkuntza hau gaixorik ez dakit minbizia gainditu duen edo minbizia izaten jarraitzen dugun, jarri ditzaiogun nahi dugun gaitza, baina hau ez da, hau, ez gaude ondo, bai? Eta gaitza larria da. Eta bestetik, beste infretzuak esaten du. Eta egin duguna ikaragarria da. 60 urteetan egin duguna, munduan oso herri gutxik egin dute, eta da, gure gurasoek amestu zuten hori neurri handi batean bete. Bai? Eta hemen gauden pertsona asko gure bizitzako funtsezko guztiak euskaraz betetzen ditu. Hasi informalenetik eta formaleraino. Eta munduan da albiste on bat. Bai? Munduko hizkuntza minorizatu guztiak ona begira daude. Bai? Beste katalana urrunago zaielako, hizkuntza latinoa izanek, eta Israeleko historia beste bat delako, eta ez, orduan, egin duguna ikaragarria da, baina aldi berean, hau da, botila nahi dugun bezala ikusiko dugu, baina botila honek zulua dauka, ez da? Erabili dugu baita ere, Urbiako metafora, ez da? Aizkorri abiatu ginen, erdibidean gaude, eta gainera lainoa sartu zaigu, Urbian, eta hor baditugu momentu honetan, herri moduan, eta hizkun komunitate moduan bi aukera. Edo bertan goxo egin eta jarraitu, kontinuismotik, jarraitu, geldialdi moduko honetan, edota beste fase bat hasi, euskararen garapen osoagora, ezta? Inpasean gaude, eta hemen hau da importantea, momentu honetan, gero aipatuko ditugun ezintasun, zailtasun estrukturalez gain, baditugu bi inpaktu 21. mendekoak, berriak, eta ez guk, ez katalanek, eta ez beste batzuk, espero ez genituenak. Batetik, gizarte aldaketa hipermodernoa, horrek dakarren atxikimendu eta konpromiso ahultzearekin, horrek dakarren menu gizarte ikaragarri batekin, eta bestetik, demografiaren desafioak. Demografiaren desafioak, danoak moduan, handiak dira. Eta segurazko ez gaude, orain dela 60 urte bezala, etorri zen nolabait demografia, immigrazio poltsa handi bat, baina hain amets utopia eferbeszentean geunden, nolabait, hala ere gai izan ginen aurrera egiteko eta immigrazio horren parte baten digestioa egiteko eta barrez. Momentu honetan badirudi beste bat etor daitekela, etor daitekela esaten dut, ze askotan inoiz ez dugu gure herrian ere hartzen eskubidea pentsatzeko, zer nahi dugu? Ez hau gertatuko da, zein darren arabera gertatuko da, zer nahiko genuke herri moduan? Beste kontu bada, ez da? Baina, esan egot, ez gaude, orain dela 60 urte bezalako ametsaren eferbeszentzian horrelako prozesu bate aurre egiteko. Orduan, dira, globalizazioan inguruko galantak, eta digitalizazioak berak ere, digitalizazioen impactua izan da, Euskal Telebista izan da, pasadela 5 katetik bat izatetik, 1000 aukeratik bat izatera. Orduan, ja, aztu, Euskal Telebista kate generalista bat asko ikusiko dena Euskal Herrian, aztu, bukatu da historia hori. Adibidez, ez? Eta gauza bera, kulturaren kontsumoarekin, eta nahi duguna egingo dugu digitalizazioen eskaintzan, baina hori, aztu, hor, digitalizazioak ekartzen duen fragmentazioa, eta horrelako fragmentazio batean hizkuntza txikiak beste jokaleku bat dauka. Eta gero, noski, guzti hori betiko zailtasunen gainean ahalmen politiko mugatu daukagu, iritzi ezberdinak izan ditzakegu hemen beharko genituzken edo ez, baina ahalmen politiko mugatu daukagu, ez daukagu, eta aparte demolinguistika zail bat beti izan dugu, jarraitzen dugu izaten, eta baliteke mendik aurrera zailagoa izatea ere. Eta bestetik, jakina ez moduan, lurralde banaketa eta hizkuntza politika bateratu bat egiteko zailtasuna. Hau pasa egingo dut, euskalgintza bera ere interes sortuen sare bat ere bada, eta zilborkeria dosi bat ere badugu denok, eta pentsatzen dugu gurea dela euskalgintzaren muina, eta euskalgintza pasatzen dela guri diru gehiago ematetik, euskara salbatzea, eta barrez, baina hori uste dugu baita ere egoeran egituna aipatu behar dela aukera lehio bat, eta zein da aukera lehioa? Akordio politiko berri baterako aukerak. Batez ere,
erakundeak legitimatzearen eta erakunde publikoak deslegitimatzearen arteko leia bukatu da, eta hori bada egoera berri bat, bai? Askoz akordio sakonagoak lor litezkelako alderdi handienen artean eta baita beste batzuen artean, ez? Hor irikitzen da aukera leio berri bat, nolabait, eta bestetik baita ere positiboa ibilbidearen heltze puntua 60 urte egin dugu, Euskararen legeak 40 urte egin ditu, asko ikasi dugu, heltze puntu batera iritsi da baita ere bide hau, bai? Eta garaia izan liteke jauzi batzuk emateko, ezta? Bueno, ez du konsensurik eskatuko, baina gauza baten esaldi hontan bilatu dezakegu konsensu puntu bat. Eta da, orain arte egin dugun egitearekin ez dugu aurrera egingo. Hau da, baloratu dezakegu ikaragarri orain arte egin dena, eta ni naiz asko baloratzen duen netakoa, eta balorazio hori barraiatzen duena ez, badugu bakoitzak bere familia politikoan merituak jartzeko joera, eta nik uste dut honen meritua izan dela denona, bai? Erakunde publikoena, eta erakunde publikoen alde apostu egin zuten alderdiena, bai? Eta hortik kanpora gelditu eta herrigintzatik lan egin dutenena, eta milaka eta ehunka mila pertsonena, ez izan da meritua. Orduan, ni balorazioz positiboak eta hau da, jendeare aitorpen egitearen oso aldekoa naiz. Baina, momentu honetan ditugun desafioekin eta daukagun panoramarekin, politika minimamente kontinuistekin ez dugu aurrera egingo. Orain arte egin duguna egitearekin ez goaz aurrera. Ez dut kontzientzia hori gehienok, hemen gauden gehienok parteka dezakegula, ez da? Erabiltzen egituran labur hau hori, ez da ez badugu ulertzen publiko-pribatu dikotomia sartzen bagara, ez dugu gizarte hau ezer ulertzen. Gizartea ez da publiko-pribatu. Izatekotan ere gizartea da kapital erakundeak, erakunde lukratiboak, estatu erakundeak eta gizarte zibiletik sortutako erakundeak, eta ez badugu hiruki hori txertatzen. Ez dugu gizarte ulertzen, baina are gehiago euskalgintzan ez dugu ezer ulertuko, ez? Hori, hasteko oinarrezkoa da. Beste gure aipatuko du baita ere mugimendu dimentsioa aldu zaigula, baina hori aurrerago aipatuko dut. Eta bestea, hau baita ere ponentzianen oso erdiguneko proposamenetako bat, ez? Edo abia puntu intelektualetako bat. Gizartea gara, eta gizarte politika behar ditu, gizartea da plano bat, komunitatea da beste plano bat, hiztun komunitatea da beste plano bat. Eta biak dira ente sozial, entitate dira birak. Baina entitate eite desberdineko entitateak dira. Gizartea da lurralde batean bizi den eta lan egiten duen eta lan indarra saltzen duen, esango lukete, pertsona guztiak, hori da gizartea, eta erakunde publikoei dagokie gizarte politikak egitea. Eta hiztun komunitatea beste realitate bada, soziolinguistika gaur egun ez da ulertzen hiztun komunitateari gabe, hiztun komunitatea transfronterizoa da, ia beti. Munduan zenbat estatu daude, 200 eskas. Zenbat hizkuntza, 7.000. Beraz, hiztun komunitatea entitate bat dala eta gizartea beste entitate bat dala, oso Fernandoren egia da, baina askotan gure politikaria, gure eragile, gure sindikatuek eta ahazten dutena, ez da? Orduan, prozesu honetan datozen 30 urtetan gizarte politikak behar ditugu, baina bestetik eta horri lotuta komunitate estrategiak behar ditugu. Euskara Batua sortzea gizarte politiko bat izan zen? Ez, Euskara Batua sortzea komunitate estrategia bat izan zen. Horretzegoen gizarte politikari, horretzegoen gizartei, horretzegoen ze gizarte eta zari gara ba. Euskara Batua sortzea komunitate estrategia bat izan zen. Eta bar, ez da? Orduan, ikusi behar dugu komunitate estrategia aldetik zer egin eta ze indar ditugun da behar ditugun horretarako, eta bestetik gizarte politika moduan zer egin behar dugu, ez da? Kontakizunaren garrantzia zerbait izango dut, eta lurralde banaketan uste dut behar dugula bizio bat, lurralde banaketan komunitate estrategiek zeharkatzaileak izan behar dute, lurralde zeharkatzaileak, eta aldiz gizarte politikak tokian tokikoak izan behar dute.
Jaurlaritzak dagokion lekuan, Nafarroak bestea, ez? Orduan, zentzu hortan, gizarte politika mailakatuetan egon behar dute gizarte politika aurreratuko lurraldeak eta nasaiako lurraldeak, ez? Horrelako eskema batean. Komunitate estrategia zeharkatzaileak eta gizarte politika tokian tokikoak, ez da? Hurbiltzearen kapituluak labur-labur esaten duena da argazkiaren negatibo bat eginez, eta ikusirik, hau ja pixkat negatibo jarrita, ez da? Ze problematiko dugun eta ze ezintasun dugun adar horietako bakoitzean eta ze gertatzen ari zaigun oroar, ez daukala horrek inolako zubirik eta inolako lotularik 60 urte hauetan izan ditugun ipar edo helburu finalisten finalistik, bai? Ze manejatu dugun helburua izan da Euskal Herri euskalduna, euskararen normalizazioa, zer da hori normalizazioa? Euskal Herri euskalduna, edo inkluso euskaldunok funtzio guztiok euskaraz ez ditugu egiten. Gaur egun hainbeste fragmentatu da interneta eta bar, denok ari gara inglesez, portugesez eta gazteleraz nabigatzen. Hau da, gauzak aldatu dira eta momentu honetan prozesuaren hasieran izan genuen ipar irudikapenak ez du funtzionatzen, zubi hautsi egiten zaio realitatearekin. Orduan egin behar dugu bat, birformulatu gero bukaran ikusiko duzuen nola birformulatu dugun noragoa zen hori, orain dela hemendiko 30 urtera nola irudikatzen dugun hiztun komunitate hau Durangon eta Agurainen nola irudikatzen dugun, eta bestetik egin behar duguna da jakina politiketan jauzi bat. Ezintasun estruktural batzuk esan dugu bi inpaktu erraldoi dauzkagula eta datozkigula, eta horien aurrean bizio honek planteatzen duena da komunitatea esnatzea. Osea, esatea, bueno, ondo goaz, bagoaz, ez goaz ondo. Gainera atozkigu elementu oso potenteak eta erreakzionatzeko garaia, ez? Eta erreakzio egitulo bat planteatu behar du, eta hori da egiten saiatzen garena zera honetatik. Ez premiazko nolabait maniobra martzial bat, ez? Hau da, kolpearen kontzientziak eragiten dizu bigarren hanka lurrean hobeto jartzea, ez da hori da pixkat maniobra martziala, ez da? Gero ikusiko dugu zein izan daiteken bigarren hanka eta barrez. Etorkizun ikuspegiaren egitura banatu dugu nolabait esan da. Gizarte politikei daukionez batetik eta komunitate estrategi daukionez bestetik. Gizarte politikan zentatuko naiz lehenbizi 5 minutuan. Gizarte politiketan banatzen ditugu pausoak eta jauziak. Pausoak izango lirateke, bueno, egiten ari garen horretan pauso estrategiko handiak eman da, baina hortik, eta jauziak berriz izango litzateke disruptiboagoak. Hau da, jauziak izango lirateke inbertsio publiko eta humano berezia edota politika horren matriza aldatzea eskatzen duten arloak. Bai? Jauziak izango lirateke, hain naiz pixkat laburtzen, jauziak izango lirateke batzetik pausoak barkatu korpusean ez dugu adierazkortasunean aurrera egitea lortzen, bai? Eta Iñaki Biurrebasoren datua da okerrezpanago, Euskal Herrian euskaraz gaztelerago beste hizkuntza baten baino samurrago egiten dutenak 7%. Beraz, hori egiten ez dutenak 83%. Bai? Korpusak ere pentsatu behar ditu itanoa, euskalkien lekua eta hor badugu pentsatzeko, kulturgintzan estrategia batzuk badaude formulatuta, baina horiek martxan jartzeko garaia da. Administrazioan ere hor ja gainera men daude autore batzuk eta honetaz bizio propio bat egin dute administrazioa zenbateraino izan ditekeen baita ere arnasgune leku askotan herri honetan. Teknologiaren inguru digitalen dean ondo goaz, baina jarraitu behar dugu apostu sendoak egiten. Helduen euskalduntzea birmoldatua izatera deitua dago, arlo honetan, eta beste arlo bat importanteaz, etorkinen harrera linguistikoa sistematikoki antolatzea orain arte egin denetik baino askoz serioago, ez? Eta gero datoz lau jauziak, ez? Hau liateke zeana, bat, lan eremua. Bai? Hemen, bueno, uste da arrazoi bidean nabarmena dela, hezkuntzan egin dugu izugarrizko inbertsio 40 urtetan, baina zertarako gero lan eremua masiboki erdelduna baldin bada oraindik, ez?
Noiz eta, bueno, momentu honetan badugu 25 urteko ibilbidea, badakigu enpresak barrutik, bai, modu amable baten eta baino aldi berean metodologia sendoekin eta ebaluatuekin barrutik euskalduntzen badakigula, eta hor nolabait prozesu hori zabaltzeko aroa da. Hortan Euskararen Aholku batzordea eta bat bereziki egonda hau lantzen, jarritu gainera 10 eta 20 urterako iparrak, eta garen uste hortan oso txosten sendoa datorrela Euskararen Aholku batzordetik. Kasuntan ez da euskaltzen nian. Ez dugu landu, esan dugulako, hori Euskararen Aholku batzordean landuta dago, orduan ez dugu bikoiztuko, ez? Aisialde antolatuan ere, hor baita hemen esepen ikusten da, ez? Aisialde antolatu da beste zera handia. Aisialde antolatu da kirola, musika eskola, hor mundu oso hori euskalduntzeko baliabideak baditugu, beste hor ja begirale bezala eta monitore bezala izango diren gehienak eskual hezkuntzatik datozelako eta euskaldunak izango direlako. Hori da beste gauza bat, hor jauzi handi bat egon malditekena. Beste hezkuntza arautua, eta hemen titular nagusia da D eredua birmoldatu behar dugula. D eredua dela funtzionatzen ez duena hiztun osoak sortzera begira. Hiztun oso bat da, edo zein hizkuntza da, bere biziteko funtzioa guztia kalitatez hizkuntza horretan betetzeko gaitasunak dituena, gehi horretarako motivazio sistema osotua duen pertsona. Hori ez du ekoizten D eredua masiboki. Hori da gure problema nagusia. Eta horri heldu behar diogu estrukturalki politika sendo batekin, ez? Astindua eman behar zaio ereduari. Eta azkenik edabideen baita planteatzen dugu matrize aldaketa bat, ez? Edabideen gutxi bera matrize presupuestorioa da 80. hamarkadakoa. Eta ETB sortuko dugu eta OITB konponduko dizkigu arazoak maila nazionaleko eskaintza potenteak eginez, ez? Zer gertatzen da? Hori fragmentazioak apurtu digula, ez? Eta momentu honetan luzea litzak esplikatzea, baina labur esan da, aukera historikoa izan dezakegu eskualdeko informazioan euskara lider jartzeko. Eta esatea, badakigu lidergoa gaztelerak eta inglesek izango dutela, eta nire ere sartuko nahizela The Guardianen eta Russia Todayn jakiteko benetan zer gertatzen ari den Ukrainian eta Palestinan. Bai, baina nire kasuan adibidez, nire eskualdean debagoienan liderra euskara da. Zergatik, hor dagoelako, modu kooperatibo batean, publiko eta gizarte zibilarekin batera antolatutako eskualdetako informazio. Orduan, eskualdetako informazioan liderak izan gaitezke Lehartibain, Durangaldean, Arratian, bestean, Bilbon egon daiteke eskualdeko informazio gune oso potente bat, eta 20 guri atatzezkigu mapa batean, 20 eskualdetan eskualdeteko informazioan lidergoa bat, 20tik 10-12 lidergoa hartzeko aukera, eta bestetan funtzio potentea. Baina hori da politika aldaketa, hori da matrize aldaketa bat politikarena. Eta ez betikoan, euskal telebistak ez duten gizarra egiten. Pasaizako beste 20 urte euskal telebistarekin kexatzen, ez da? Politikak benetan aldatu gabe, ez? Eta horrek ez dio kentzen euskal telebistari, ez nahizari esaten hau versus hau. Baizik izaten ari gara, matrize aldaketa batekin aukera historikoa daukagula. Eta jakina jarraitu beharko dugula gero, orain arteko apustu guztietan aurrera. Hau luzea da, eta asaltatu egingo dut, batzede demorarik ez dudalako, baina hemen hau arloen eta aroena alderantzikatzea planteatzen du bizio honek. Beste zera bat da, dentsitate guneak indartzen den politika hildoa, eta hemen bizio honek planteatzen du arnasguleen plan integrala egin behar dugula. Euskararen arnasgunearen plan integral bat behar dugula, nola da, lurralde antolamendua ere barne hartuz, eta beste gauza asko, eta bestetik dentsitate gune funtzionalen politikak behar ditugula, hau pixka teknikoa da, eta demorarik ez duanez saltatu egingo dut. Guzti honek zer eskatuko luke? Bizio honek batetik itun politikoa, eta itun politikoaren baitan, hizkuntza politiken aurrekontu jauzi nabarmen bat, eta bestetik politika publiko zeharkatua edo gorenetik eutxia, ez gure ustez hizkuntza politikak egon behar diu zuzenen edozein elkarte erakunderen lehendakaritzan, eta gero kultur sailean zuzendaritza bat, hezkuntza sailean beste bat, industria sailean beste zuzendaritza bat, hau da, uste
hortan uste dut Gipuzkoako zera aurrelari dela, ez da, Gipuzkoako foru aldundia. Eta gero, gizarte mugimendu dimentsua eratzea orantxe aipatuko dudana, ez da? Komunitate estrategietan berriz, planteatzen duguna nagusiki da, euskararen gizarte mugimendu zeharkatzaile bat osatu behar dugula, doinu propio duna, alderdi kutsuetatik oso urrun, eta orain arte pasa dugun ziklo zatikatu, armatu guzti horren inertziak gainetik astinduko dituena. Uste dugu badagoela lekua eta beharra, eragile bakoitzak, hau da, alderdi bakoitzak, erantzeko publiko bakoitzak, sindikatu bakoitzak bere euskararen diskurso eta posizio propio eukitzetik aparte, edo horrez gain, euskararen aldeko mugimendu zibil zabal bat, bai? Mugimendu dimentsio hori eratzeko. Bai? Momentu enten daukaguna oso, bueno, zera, ez? Korrika nork egiten du, euskaltegi batek egiten du korrika, beste batek ez dakiz zer, ditugu oso mugimendu elementuak barreiatuta, baina esan dezakegu gaur egun euskararen gizarte mugimendua gizartera amets bat taupatzen duen indar sozial hori, ez dagoela edo aski ahuldua daukagula. Gero beste gauza batzuk badira, komunitate estrategietatik begira, oso herritik gora, betik gorako kulturgintza eratzea eta bar, baina, bueno, ez daukagu hogetan luzatzerik, ez? Bagarrik titularra esan, ez? Tokiko komunitate euna ekoiztea, da, besteak beste, euskararen etorkizunaren baldintza funtsezkoetako bat. Hor, eta ia hor bakarrik, ari garelako momentuetan, euskaraz bizitzeko borondatea ekoizten. Helburuen berrudikapena eskatzen duen, zein da, eta honekin ja bukatzera goaz, ez da? Hemendik 30 urtera, 25 urtera, gaur egun gauden moduan, zer lortu nahi dugu ardatz sistema guzti honekin? Azkarregi, azaltzeko azkarregi joan nahi zen ardatz sistema guzti honekin. Hemendik 30 urtera lortzea, hau, euskal hiztun osoen nukleo sendo bat. Eukiko dugula. Eta bigarren mailan horretik jarri dut letra txikiagoarekin ezagutzaren universalizazioa lortzea lurralde aurreratuetan. Hau da, ezagutzaren universalizazioa ez da helburu txarra, izan liteke helburu desiragarria. Zergatik bigarren planoan, bat, helburu hori lortuta ere ez dugulako ezer garantizatzen. Zu joan zeitezke eskola batera, ezagutzaren universalizazioa, aur guztiek dakite euskara. Inork ez du egiten, badaudelako eskolak. Ezagutzak, universalizatziak, ez dizu ez zaramatza derrigor inora, ez? Eta bestetik gainera ezagutza universalizazioa ez du jarri ipar nagusi bezala, badakigulako gainera lurralde batzutan ez dela lortuko. Ez nahi zai EAen pentsatzen, Euskal Herri terminotan, komunitate terminotan pentsatzen nahi nahi. Ez orduan, hori interesgarria da, eta horri ere utzi behar diogu, baina hori bigarren mailako helburua da, ez? 30 urteko helburu nagusi izan behar du euskal hiztun osoen nukleo sendo bat izatea, eta hoiek funtzio nuklearrak egonkortuta izatea, ez? Hau da, tokiko funtzioetan lehentasuna indergunea edo lidergoa izatea, euskaldunek, funtzio ofizialetan elebitasun reala, eta ez da gutxi, eta funtzio globalizatuetan kalitatezko nitxo mugatuak. Funtzio globalizatuetan kalitatezko nitxo mugatuak lortzea baino harago ezin dugu aspiratu. Baina uste dugu hiru horiekin hizkuntza komunitate baten erreproduzio sistema osatu dezakegula. Eta hau importantea da, ezta? Irudikatzen dugu, aurretik azaldu egingo dut. Irudikatzen dugu nolabait esan da, hemendik 30 urtera, edo bidean, ezta? Hemendik 15 urtera, 20 urtera, hori, ez dela epatu dut, Durangon, Trapagaranen, Urruñan, Iruñako txantrean, ezta? A ber, zein izango dira biztanleak,
ze harreman izango dute euskararekin, hor euskaldun izatea, ze suposatuko du, ze funtzio beteko ditu, funtzio iza da klabea, ze funtzio beteko ditu, hemendik 20 urterako euskaldunak, Txantrean, Durangon, Aretxabaletan eta Barakaldon, bai? Hori da galdera. Orduan, ikusi behar dugu, izango ditugula hiztun tipoak, orain ditugu moduan, baina evoluzionatuak, bai? Eta hiztun tipo horiek euskararekiko atxikimendu desberdina izango dutela. Egongo dira euskararekiko atxikimendu sendoa dutenetatik, bai? Eta horiek izango dira hiztun komunitatearen bihotza, bai? Eta hori gabe ja ez goa zinua, eta ez du merezi gaina, bai? Eta euskararekin harreman periferikoagoa izango dutenera, edo tartean euskararekin harreman likidoagoa izango dutenera. Hau euskaraz, baina hau erdaraz, eta honekin euskaraz, eta honekin erdaraz, eta bortago gama oso bat izango da, eta hori onartu behar dugu, gure bezalako gizarte batean, ez da. Kontua da, ardatz sistema hau doala tipo hoiei guztiei funtzioak ematera. Eta mutur batean dauden euskaldun leialei funtzio sendoak sakon ziurtatzera, eta auturik likidoena egingo dutenei ere, bai, euskarak bere bizitzan presentzi bat izango dutela ziurtatzera. Horretara doa ardatz sistema. Gero, ardatz sistema atzerak arreparatzen baduzue, ikusiko duzue nolait horretara doala, ez da? Hau da nolabait izan da, ez da? Hiztun sendoak arnasgunean iluna da euskaraz egingo duena. Ez dudan euskaraz egingo, nik ere ez duten euskaraz egiten jadanik. Ez, zergatik, azpian interneteko navigazioan, pues igual 110 navigatuko dut euskaraz. Eta nire informazio orokorrean ere, nik informazio orokorrean nahiago dut The Guardian eta Russia Today irakurri. Bueno, momentuz, gero igual itzulpen automatikoak emango dit denborarekin, baina momentuz nahiago dut, baina nik nire komunitateari buruz euskaraz irakurtzen dut. Tokiko prentza, ez da? Kultur kontsumoan, hau da, ikusiko duzuen modan, euskaldunik sendoenak ere ez ditu guztiak euskaraz, baina euskaldunik urrunduenak ere hiztun partziala hirigunean ere behar bada ardatz sistema honekin tokatuko zaio. Baina futbol entrenatzailea zara, ez da? Babitu, futbol entrenatzailea erabeki du plan bat, futbola poliki-poli euskalduntzeko, eta mendik 10 urtera, futbol entrenatzailea zara, beti hor daukazu. Eta gaina aukera bada, zuetzaz, euskaraz ikasi zenuen, A ereduan, dana da B ereduan, o D ereduan, eta begira, ez zaizu erabat aztuko, futbol entrenatzailea izateak eskatuko dizu euskara. Eta lehen, orain, Euskaren Aholku Batzordean lan eremuaz lantzen ari garen estrategia oso ambiziotsua da. Eta egin dezakegu. Eta hor uste dut, gaina ez dagoela marra gorri politikorik, bai, alderdi, zenbait alderdien aldetik. Nolabait plangintza amableak direlako. Eta hortan aurreatzen bada, eta hor dagoen planak betetzen badira, ehuneko oso esanguratsu batek edukiko du kontaktu euskararekin bere lantokian. Eta horrela, eskualdeko informazioan liderra euskara baldin bada, ez da, nik euskal telebista ikusia guztia okurritu ere zait egiten, gure Baialan. Jende gehiena ez okurritzen euskal telebista ikustea, baina eski Baialako informazio honen euskarak ematen dira. Buzoi guztietan sartzen dago hiena, eta telebistak eta onlineak izugarrizko datuak dituzte gure Baialan. Bueno, luzatzen ari naiz, ezta? Euskaraz bizitzeko automailako eta bukatzen dut bakarrik ezerekin. Zer da egin nahi duguna honekin hemendik 30 urtera urrengo arora sendo joan. Hemendik 30 urtetik aurrera hasiko den aro hori oso ez ezaguna da, ez dakigu zer gertatuko den, baina orain gaundena baino sendoago joan, eta hauek dira hizkuntza esan dudanaren ezaugarria, gure lan honek euki nahi izan dituen ezaugarria. Batetik errealismo informatua, zut hanka bat lurrean daukala, egin liteken politikan daukala hanka bat. Bigarrena, marra berdeen aurrera bidean oinarritua, eta zergatik uste dugulako akordio honetarako beharko dugula. Adimen politiko handia euki, elkarrizketa serio bat euki alderdi abertzalekin eta alderdi ez abertzalekin. Eta alderdi ez abertzaleek ere badituztelako marra gorri batzuk, hezkuntzaren ereduetan, funtzionarioen eskakizunetan eta bar. Eta hemen ikusten duzuen moduan, ez daude hor estrategia nagusiak. Hemen esaten ari gara, gure arazo nagusia D eredua birmoldatzea da. Eta haien marragorria da A eredua nahi dutela beste 20 urte luzatu. Luzatu! Ez baigara ari gure desafio nagusiak A eredua galtzen. Beste leku batzutatik ari gara gu.
galtzen, o likidoa galtzen, ez? Orduan, elkarrizketa politikoa dimentsu bat behar dugu, eta batez ere, marra berdeetan jarri ditugu estrategiak, eta ez hainbeste, beste batzuentzat marra gorri izan daitezken horietan, eta ez inkluso, ez, indar judizialak eta esku gehiegi sartu dezaketen lekuetan, ez? Bestetik aspirazioa arrazoituko du, hemen aspirazioa dago, irakusten badituzue edo laster publikatuko da, honek astindua dakar. Hemen planteatzen duguna, astindua da lan eremuan, astindua da edabide matrizak birpentsatzekoan, astindua da de ereduantzat eta guz askorentzat. Orduan, batetik astindua da, baina uste dugu hau egin dezakegula. Politikoki akordio hau lorgarria dela, eta badaukagula oraindik indar humanoa euskalgintzan, gauza hauetako asko, gehienak, espadatanak aurrera ateratzeko. Erreakzio egituratu bat planteatzen du. Irudike mailakatu egiten duen esan dudana, ez? Iztun tipuak irudikatzen ditu eta iztun tipu horietako bakoitzari janari eman nahi dion ardatz sistema bat da. Belaunaldi espazioen irikatzailea da ustez, beste belaunaldi berri batzuentzat egiteko asko irikitzen dituelako, bai? Terreno berri asko irikitzen duelako. Ardatz antolagarrietan formulatua da, eta hontan pixkat esepekin elkarrizketa bat egiteko ere hau nahi nuke azpimarratu, ez? Hau ez dugu, ikusiko dugu moduan, ez dugu formulatu euskararen erabilera gehitu behar dugu interneten. Ja, hori politika da. Horiak desideratun bat. Nola egiten duzu hori? Ez da gitu lertzen den, ez? Esan duzu, ez, egingo dugu 10 urtean kirola euskalduntzeko plangintza bat adiez lehauekin. Hori ardatz antolatu bat da. Esatea, erabilera gehituko dugu interneten ustut abstrakziotik ardatz konkretuetara ekarri behar ditugula formulazio estrategikoak, eta hau hontan saiatu da, eta gero azkenik artikulatua dela, ez da? Ardatz sisteman, ardatz guztiak elkarrekin artikulatzen direlako, eta bestetik orain datozen ponentziak ere elkarrekin artikulatuta duelako, eta azkenik gizarte politika eta komunitate estrategiak artikulatu nahiko lituzkela. Hori xera egiten ari garena, eta hori zuen. Bueno, ez daukagu denbora gehiagorako, ni bakarrik azpimarratu uste dut Euskaltzainburuak hasieran esan duela, lanak ari zaizkigu jartzen, ez bakarrik Euskaren Aholku Batzordearen bitartez arua egitasmoaren ingura barrean, baita ere Euskaren Gogetagunaren ingura barrean, eta hor estekadurak bilatu behar ditu ezinbestez aukerak baliatu alizateko eta hizkuntzaren aurrera bidean aurrera egin alizateko. Orain atsedena hartuko dugu, 20 minutu, pixka laburtu egingo dugu, horrela jendeak komunera joateko aukera izango du, norbaitek gauzak partekatu nahi bali maitu eta iritzia partekatu nahi bali maitu, igual kafearen bueltan errezago sortatuko zaio, eta ero txaloekin ekarriko zaituzet berriro honetara, mainguruan jendeak parte ardezan eta mainguruko kontuak entzun ditzagun. Mi esker, Miren, Iñaki eta Jon. Hasi ingo gara orduan. Bueno, goizean entzun ditugun hitzaldi interesgarrien ostean, orain solasaldiaren ordua iritsi zaigu, eta gure asmoa izango litzateke, eta seguru asko pensatzen dugu, ideiarik interesgarrienak zuen arteko elkarrezketatik eta zuen arteko eztabaida eta iritzi trukak eta horretatik aterako dala, baina landa guztiz ere, behar bada horri bide eman aurretik behar bada, saiatuko gara apur bat hori, bakoitzari igual tartetxo bat ematen galdera orokor bati erantzuteko. Nik uste dut, horrein arteko hitzaldietan nik uste nahiko bidegurutzearen ideia agartu dala, nik uste dut horretan denok ados gaudela, nahiko iritzi orokorra da, ez?
eragileen aldetik, Euskalgintzako elkarteen aldetik, herri erakundeen aldetik, Euskal gizartean ere nahiko edatuta dagoela ideia hori, ez? Horren arteko euskararen biziberritze prozesuak onaino ekarri gaituela eta badala behar bada horren zutabeak, horren oinarriak berriro ensatzeko momentua, eta seguru asko, gaur azaldu dizkiguten egitasmo hoiek, aroa, egitasmoa, gogoetagunea, hoiek guztiak seguru asko horretara edo horri erantzutera datoz, eta horretan apur bat sakondu nahiko genuke mainguru honetan. Lehen esan bezala, seguru asko zuen arteko elkar eragin horretatik aterako dira ideiarik interesgarrienak, baina nonbaitetik hasi behar dugunez, nik horixe planteatu nahiko nizueke, hau da, badakigu gutxi gora bera, egoera zindan, baina hemendik aurrera zuek nola ikusten duzu, zuen ustez zeintzuk dira euskara biziberritzeko prozesu horrek gaur egun dituen erronka nagusiak, eta erronka nagusi horiei zeintzuk izan daitezkeen eman beharreko erantzunak. Badakit oso galdera zabala dala, eta gainera laburrak izateko eskatu beharko nitzueke, eta badakit ez dala erraza izango, baina lehen esan bezala imaginatzen dut geroago egongo dala aukera zuen artean, elkarri erantzuteko eta elkarren ideiak komentatzeko. Nik lehenengo sarreratxo bat eskatuko nizueke, eta ez dakit zelan hasi, baina igual ordenean joango gara eta Iñakirekin hasiko gara. Iñaki Arruti, Lasarte Horiakoa, Euskara Zerbitzuan urte askoan, ibilitakoa 88tik okerezpanago. Gaur egunen Gipuzkoako Foru Aldundiko hezkuntzen berdintasunerako zuzendaritza nagusian aritzen da, proiektu, hain zuzen ere, honen moduko proiektu estrategikoak lantzen eta epe luzeari begirako arnaz luzeko kontu horietan. Zuk zeuk, zelan ikusten duzu kontua? Egunon, hau ariketa zaila jarri dute, Mirenek, Iñakik eta Jonek orduta gehiagoan azalduta gero, oain 5 minutun ze esatezu. Asunto hori da. Ez dakit hortik hasi nahi nuke, bestela ulertezina da 5 minutuan esan litekena, ez? Erronka nagusik epe luzera nik uste Jonen ponentzi denok ezagutzen duguna, eta nik uste oso laburriatu dala gaurko aurkezpena, orduan ikusi ez dunari nik uste gomendio zuzena inbertzaiola sartzeko YouTubeen eta Jon ikusteko, 2 orduko azalpena, esan ditunak sakonak dialako oso, ezta? Eta gero epe motzago baterako, nahiz eta luze izan, aroaren planteamentua ere nik uste dut lerratu xamarra dagoela Jonek esan ditu noikin, nahiz eta epe motzagokoak izan, eta orduan, 5 minututik bat janda gero, ze esatezu erronka nagusien inguruan, ez da. Ez dakit, nik gauza pila banezkazkin idatzita, baina nik uste dut badala baita ere labur esaten hasita erronkak dazkagu lehengo berak. Alegia hizkuntzaren kontua hitz egiteakoan nik uste dut dazkagula hiztun gehiago eta hobeak sortzeko erronka, toki gehiagotara eta hobeto zabaltzeko erronka, eta batez ere hor jarri nahi denik indarra, funtzio gehiagotara eta batzuk osorik betetzeko erronka, ez da. Nik uste horrek eskatzen duna da abiatu dana diagnostiko partekatu bat egitea, eta nik uste diagnostiko partekatu bat egite hori dela erronka nagusitako bat, eta diagnostiko partekatu horretan uste dut oain arte baino gehiago, utzi behar diogula tokia kako txartean esan da zientziari. Nik erronka bezala ikusten dut urte pila bat amazkigu lanian,
eta falta zaigu, eta unibertsitateari begiratu behar zaio, nahiz eta tesi egile batzuk hemen dazkagun. Ez gehala iritsi, hizkuntzaren bizi berritzea Jonek esan du mundua guri begira dago, eta makina erramintan erreferentzi bagea, ezta? Eta azkagu izugarrizko zentroak horren ingurun. Hizkuntza kontutan bai, Iñaki hemen ikusten dut, eta ustetia deno maite deula pila bat, baina gure unibertsitate publikoan ez dakagu hizkuntzaren soziologiaren inguruko zer. Filologia bai, beti bezala. Baina ez daukagu hizkuntzara soziologiaren inguruko ezer, eta behar dugu. Hizkuntzak nola galtzen dien da, nola bizi berritzean zeinik esan behar dugu. Jonek mozkorraldi badakalako eta ez dakitzen bat itetulako bere aldetik edo beste batek oso 40 urte eta gero oso maila personalean dazkagu olako harik, ez? Diagnostiko partekatu hori egiteko. Hizkuntzaren zuzenbidearen inguruan zer esanik ez. Bueno, hortikan, orduan ikusten lenguak diala, da demolinguistika, da soziolinguistika, eta da lurraldearen hizkuntza dazkagula kantidade eta kalidade erronka batzuk. Eta erantzunen inguruan, berdintxua, Jonek ere aipatu du, orain arte egin deguna egiten jarraitu beharko dugu gauza hainbatetan, baina horrekin bakarrik ez dugu balio. Gizarte aldatu da eta guk hizkuntza politikak esatitutenean ez bakarrik gizarte edo arlo publikokoak, baizik eta aleginak, mugimendu edo komunitario ikuspegitik ere ez da. Horiek egokitu behar ditugu garai berrietan. Horren inguruan apunte batzu, baino titular bezala bakarrik eman ditzaket. Uste hizkuntza gertaera sozial modura jarri behar duela oinarrian. Gabiltza niretzako perspektiba personala hau zentralegia izanik. Hau batzen izoin 2 urte ere Iñaki Larrañaga zanak asko azpimarratzen dula, eta nik uste bere gandik jaso darren ikasgai bada, hizkuntzak batez ere komunidadeak dira, orduan plano kolektibotikan enfokatu behar dugu. Bigarrena hizkuntzea eskubideekin eta horrekin lotuta uste dut plano personaletik ere ateain behar gehala, mantenduz baino ateain behar geha, hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsalak aitortzen ditu hizkuntza eskubide personalak baino baita ere kolektiboak, eta hori nik uste ez diula nahikoa heldu. Hemen aitatu da, eta hirugarrena izango nuke kultura soziolinguistiko berri bat eraiki behar dugu eta sozializatu gero. Jakinda ikuspegi ideologiko diferentetik aparte hizkuntza minorizatu baten bizi berritzea gauza hon bat dala denontzako. Eta Perorrulloa da eta Fernando Negia da, baina batzutan borroka ideologikoetan galdu iterea, eta zientziaren ekarpena hortik etorri behar du. Hizkuntza bat galtzen danean prozesu jakin baten ondorioz galtzen da, eta hizkuntza bizi berritze batek urrats eta prozesu jakin batzuk ditu. Goazen hortikan enfokatzea gaia, jakin da Euskal Herrian euskera funtzio hainbatetan nagusi izatea ez da borroka ideologiko bat, baizik eta guretzako ona dana eta munduarentzako ere onuragarria litzaken gauza batekin nahi gehala. Eta hori izatea, ze filosofiko jartzea, eske oinarria hori da. Eta hori jasota dago aroan eta jasota dago baita ere Jonek egin duen enfokean. Beste bat, bizikidetza linguistikoa. Bizikidetza taldetan, da igual ibiliko zate, herri zatzen nahi dira, aro honen ezaguarritako bada. Bizikidetzan dabiltzanak erabiltzeute askotan memoria, justizia eta erreparazioa, ez? Bagoazen aplikatzea gurea. Bizikidetza hon batek hizkuntza bizikidetza batek herri beharko luke. Bagoazen memoria linguistikoan oinarritzea, eta horrek esan nahi du minorizazio prozesutik hitz egitea. Goazen justizia linguistikoa aplikatzea, eta horrek esan nahi du berdintasuna behar deu, legeetatik hasi eta nahi dezuen guztiora, eta erreparazio linguistikoa, eta horrek eskatzen du diskriminazio positiboa. Bestela ezinezkoa da, inertzia lehen aipatu dian globalizazio, digitalizazio eta barrek dakazkiten inertzia horiek gainditzeko. Eta hizkuntza aniztasun hori mundu mailan ere, jokaldia da mundu elealizazioaren ondorioz
gure merkatua, lehen ere merkatuan funtzionatzen zuen hizkuntzak, ez? Eta Ondarrun ere oraindik igual merkatuan euskeraz izangoa. Oain ere bai. Gertatzena merkatu aldatu indala, lehen Ondarrun salduta erosten gendun guztia, eta orain munduan salduta erosten du guztia. Eta orduan soluzioaren parte bat mundu mailako ere izan behar du, ez. Eta hor planteatzen dute, eta dakarki Talber Bastardaz hizkuntza ekologian pixka bat jantzita dagon Kataluniako irakasleak arek esaten du lau printzipiotan oinarritu beharko ditzakela, ez. Bata da guk ezagutzen duguna, pertsona mailako printzipioa, bakoitzak bere lur eremuan hizkuntza aukeratzeko eskubidea izatearena, bigarrena lurralde printzipioan, eta hori ere nik uste aplikatu beharko genukena. Hirugarrena subsidiaritate printzipioa, eta esaten duna da hizkuntza txikiak egin ditzaken funtzio guztiak ez ditzala edapena handiagoko batek egin, subsidiaritatearena. Eta laugarrena, Jonek esan duenarekin ikusteko solotu dala nahikotasun funtzionalaren printzipioa. Alegia, ez badegu lortzen gizarte bezala hizkuntza funtzio batzuk ezinbestean hizkuntza horretan garatzea, besteak ez daka erreproduzitzeko gaitasun nahikorik. Eta hori esan da, ez dakit, pasan egitea. Dakat, bigarren zati baina nire zutziko da, gero tertulietako. Ederto, ez dut orain oso zorrotz jokatu nahi lehenengo hitzartzea dalako, baina bueno, mila eskere hain labur izategatik irati ziar, joan den irailetik, okerezpanago, Euskaltzaleon topaguneko presidente izendatua. Zuk zeuk, nolako erronkak ikusten dituzu? Euskara bizi berritzeko kontu. Bueno, egunon, entzuten, bai. Bueno, nik berez orain topagunearen izenean eta gure gogoetak konpartitzera nato. Bai, orduan, bueno, Euskaltzalen topagunea, badakizue, ez? Euskaltzale aktibatuak Euskara elkarteetan, Euskara mugimenduetan aktibatu eta aktiboak diren hoiek dira gure bazkideak, topaguneko bazkideak. Orduan, gaur konpartituko dugun analisi hau, bueno, bazkideekin egindako analisia da, ez? Eta nolabait esateko Euskararen bizi berritzean, bueno, lehenengo mailan dauden pertsona hoiekin, ez? Orduan, alde horretatik iruditzen zaigu analisi realista bat dela eta egunerokotasunetik sortutakoak, baina baita analisi denporan ibilbide bat daukan horrek ematen digun analisi bat ere bai, ez? 40 urteko mugimendua garelako eta gizarte mugimendu batetik hitz egiten gabiltzalako, bai? Orduan, analisian, bueno, erronkak, bai gaur esan eta aurreratu nahi dizuet, bai erronketan eta bai irtenbideetan, spoiler pila bat eduki ditu dela goizean. Orduan, bai, aroan kontatu diren asko gureak ere badirelako, eta Jonen gogoetak ere integratzen ditugulako topagunean. Orduan, bueno, berritasuna izango da modua, ez? Edo nondik hitz egiten dugun analisi hori egiterako orduan, ezta? Erronka, erabileraren aroa. Euskara ezagutzan aurrera egiten jakin dugu eta ikusi dugu, eta hainbat urtetako ibilbidea badaukagu, baina erabili egin behar dugu. Erabili gehiago erabili nahi dugu, gehiagorekin, gehiagotan erabili nahi dugulako. Euskaraz eroso bizi nahi dugulako, erosotasunaren kontzeptua ere agertu da. Ze euskaraz bizitzeko nahia daukagulako. Hemen ere borondate eta motivazioa ere agertzen zaigu. Noski, 21. gizarte dinamiko uniformizatzaile zoro hontan ere bizi gara. Baina uste dugulako aldaketa bat, euskararen erabileran egingo den aldaketa honek ere gizarte justuago, berdinzaleago bat, kohesionatuago bat eta bizigarriago bat ekarriko digula. Bai, orduan, erronkak hor gizarte mailako erronkak dira ikusten ditugunak, ez? Hiztunak sortu, hiztunak aldundu, hainbat kontzeptu ere hemen agertu direlako. Euskaraz bizi nahi dugu. Hori da nik uste dut erronka, euskal komunitate moduan bizi nahi dugu. Baina gainera eraldaketa sozial bat behar dugula ikusten dugu. Ez autopaguneak bakarrik ezin du. Orduan, denok batera eragile guztion artean egin behar den jauzi bat delako.
Bueno, badakizue orain gutxi lehendakari izendatzeaz gain kongresu bat ere egin dugu topagunean. Urte osoko lanketa bat izan da, eta ikusten genuen, kongresuak ere lagunduko ziola edo diola topaguneari, gure mugimenduari, bai federazioari, baina baita mugimenduari ere, jauzi hori, euskararen erabilerako aro berri hori diseinatzen, aurrikusten, irudikatzen. Eta bakarrik ezin genuela ere konturatu ginen. Batera jauzi izeneko jendarte laborategia edo metodologia berri bat erabili genuen. Guk ere ikusten genuelako, barrua aurrean daukagun erronka 21. mende hori gizarte berri horrek ere, ziurgabetasun asko sartzen zizkigula, bai? Batera jauzi metodologia horretan, 14 pertsonako talderagile bat sortu da, baina 200 pertsonatik gorako talde ezberdinekin kontrastatu dira gure pentsamendua, gure gogoetak, gure ideia hauek, bai? Orduan, hau, gero topaguneak hainbat urtetan metatutako ezagutza, besteak beste soziolinguistikoa ere bai, topalabe taldearekin ere topaguneak konpartitzen duena, horrek ematen digu, legitimitatea, ziurtasuna edo adorea baita, kongresu honetan proposamen sozial bat egiteko. Ze kongresua bai da topagunearena, baina proposamena gizarte osoari egiten dioguna da. Orain hasiko naiz nire liburua saltzen. Hasi naia. Batez ere, kongresu honetan, analisia egiteaz gain, analisia realista horretatik egiteaz gain, proposamenak ere egitera bat emagoa zelako. Orduan, ez dakit nahi duzu eina proposamenak aurreratzea edo bigarren punturako usten dugu. Bale, orduan, gainetik eta esan dakoa, spoiler batzuk egon dira hortik, orduan, doinua ezaguna egingo zaizue, bai? Orduan, 5 lan ardatzero baldintza markatu ditugu, mugimendu euskaltzale, eraldatzaile plural eta sendoa behartugu, herritar ahaldunduak osatuko dutena, harreman sare sendoak, askotarikoak eta ez ohikoak sortu beharko ditugu, eta elkarrizketaren kultura zabaldu, euskarara ekarri nahi baldin baditugu horiek, aldekotasuna sustatu nahi baldin badugu. Elkarrizketa importantea izango da, ondokoari entzuteko. Zer da euskalduna izatea? Hau izan da gure lanketan ere behin da berriz agertu da, zer da gaur egun euskalduna izatea? Orduan, euskal identitate, euskal nortasun berri hori edo daukaguna berrikusi edo berriak sortzen joan, batez ere inklusiboagoak izateko nahi baldin badugu beste horiek erakarri, eta identitate hori komunikatu eta kultur sorkuntzaren bidez edatu, euskal hiztunak sortzeko ikuspegi global bat, integrala izatea, ez bakarrik hezkuntza, baita helduen irakaskuntza, helduen euskalduntzea, baina gero sozializazio komunitarioa, ze garrantzitsua da hau komunitate baten barruan ere irudikatzea. Eta amaitzeko, hau guztia josiko duen akordio soziopolitiko berriak. Akordio hauek herri mailakoak izango direlako, lidergo partekatuak eukiko dituztelako, eta batez ere, dimentsio herritar bat emango diolako. Labur esan. Ondo, eskerrik asko. Gonzalo Larruzea, bilbotarra, didaktika eta eskola antolatzako doktorea, eta batez ere, oker espanago irakaskuntzan eta eskarmentu handikoa, urte askoan hezkuntza ikuskaria izandakoa Bizkaian. Zuk zeuk, nola ikusten duzu auzia? Egun on guztioi, eta eskerrik asko mahai honetan parte hartzeko gonbiteagatik. Harrituari begira ikusten dut ni baino askozaz egokiago pertsonak daudela hemen egoteko, baina nire apaltasunez saiatuko naiz partekatzen egin dudan hausnarketa. Nik aukeratu ditut 8 erronka labur aipatuko ditudanak. Lehen erronka, nire ustez da, handik hasiko naiz gure gizartea. Barkatu oso trascendentea jartzen banaiz, baina hizkuntza minorizatu baterako etxai handiena da momentu hontan gure gizarte kapitalista.
Euskaldunak hain barneratuta duguna. Gaitz estruktural larri baten aurrean gaude eta hezkuntzan aldaketa izugarriak gertatzen ari dira. Azken 15-10 urtetan aldaketa nik esango nuke izakita ailegatzen diren antropologikoak izatera, baina neurologikoak bai, eta benetan kontuan hartzekoa. Orduan pentsatzen dugu kontua dagoela batez be euskalgintzan, eta ez dut ezetz esaten, eta kontua dela nola egokitu garai berrietara, eta ez dut esatet, eta nola sortu materialak. Baina nik uste dut euskara behar duena da beste dinamika bat, komunitarioa, gertuko harremanak, desazelerazioa, sozializazioa, autoerak eta, ojo, korporatibaz bada, ondasun komunen aldeko apustuak, eta orduan ez dira garaitzarrak militantzia atzekemindua eta gizarte aktibaziorako. Nire bigarren erronka ikusten dudana da adostasuna. Ikusten dut azken aldi honetan euskalgintzan oso edatuta dagoela diagnosi bat. Euskara inpas batean dagoela, bidegurutzean, lokartuta Urbiako larretan, jauzi baten beharrean, niri gertatu hori. Eta kenduta neukan. Bueno, parkatu, Lokartuta Urbiako larretan jauzi baten beharrean gaudela. Ni ez naiz hartuko datuen gerran. Mire, ni entzun diot gainera argazki bat aterako dutela, gaurkotutako datuekin, eta, bueno, pues, han ikusiko dugu hobeto, ezta? Batzuk hau ez dutela partekatzen, analizi hau, baina gehien bat hori da egiten ari den analizia. Gertatzen dena da, horren aurrean ikusten dudala bi estrategia daudela, ezta? Bata, izan da, atxikimendua lehenesten jarraitzea, ilusioa elikatzea, euskarara erakartzea, estrategia komunikatiboak garatzea, euskararen akreditazioak diversifikatzea eta malgutzea, errealitatearen mugetatik abiatzea. Baina, momentu honetan ematen du gira bat ematen ari dela eta bigarren estrategia bat, agian, abiadura azkartzea, eskakizun zorrotzagoak, euskararen inguruan gizarte konpaktazioa bultzatzea, eta, bueno, han erakusten da batez be helburuak eta nahiak, ezta? Ni izango nuke ez direla estrategia kontrajarriak. Ni bakarrik diodana da mesedez altxor badugula eta ez galtzeko, eta da adostasuna. Eta euskara aholku batzordean sortu zan adostasun maila, lehenengo dokumentuekin, komeni da orain ez galtzea. Hirugarren erronka da erabilera. Guztio partekatzen dugu hizkuntza baten osasunaren termometroa erabilera dela. Alde horretatik, lehentasuna izan behar dute, jakina lehentasuna. Ezagutza bai, baina lehentasuna arnasguneak zaintzea eta berrindartzea, hau da, euskara bizia eta naturala den tokiak. Herri elibidunak ere kontuan hartu behar ditugu, ea lortzen dugun areagotzea euskaldunen kopurua eta hil horretatik ea euskararen lurraldetasunaren hazkundea ea lortzen den. Gizarte esparruan dudabarik, ezin nahi sakon sartu, baina lehentasunak esan behar direla lanbide heziketa eta lan mundua kontuan hartuta gune erdeldunetan oso komplikatu izango dala. Eta hezkuntzan aisialdiaz hitz egiten da. Beti eskolaz kanpoko ekintzez hitz egiten da. Nik proposamen bat egingo nuke. Nik pentsatzen dut alde batera utzi behar dugula jardunaldi trinkoa, jardunaldi banandua, eta uste dut hitzartu beharko lukete udalerrik, guraso elkarteak eta beste tokian tokiko eragileek jardunaldi osoa eta malgua deritzona jartzeko eta aisialdia ikastetxe barruan egiteko. Sakondu beharko bazen, sakondu nahi izan ezkero, gero hitz egin dezakeru
horretaz. Laugarren erronka da kontakizuna, duela 40 urte euskara poetika, demokrazia eta identitate zapalduarekin lotu zen. Orain beste gizarte motan sartuta gaude, postmoderno, likidoagoa, baina aldi berean aniztasuna onartzeko joera handiago duena, ezta? Orduan, beste argudio batzuk gehitu behar zaizkio, adibidez, hizkuntza ekologia, txikitasunak dituen, xarma edo abantailak, eta eleaniztasunaren pentsamolde irekia. Bosgarren erronka da euskara eta sailkapen soziala. Nik ikusten dut euskal gizartea dela 2 edo 3 abiadurako gizartea. Hizkuntza sistemak gainera elikate egiten du dualtasun hori, segregazioa areagotuz. Hainbat datuk erakusten dute euskara klase ertaineko eta klase ertain altuko hizkuntza dela. Ez dela pobreen hizkuntza, eta orduan zaindu egin beharko genuke hori. Euskalgintza ezin da izan beste faktore bat arrakala soziala handitzeko. Arazoa ez da erreza konpontzen. Baina hasteko 2 proposamen egingo nituzke. Bata, ikerketa soziolinguistikoetan aldagai sozioekonomikoa gehiago kontuan hartzea, eta euskaltegiak doakoak edo hizkuntza eskolen parekoak izatea, hainbat baldintza betezkero. 6. erronka diglosia da. Euskarak landa eremutik edo arnaz guneetatik noranaiko eta universal bihurtzera egiten ari den ibilbidean ahuldu egin da. Diglosia babestu gaituen izkutua izan da mendeetan zehar. Eta badirudi gaur hala segitu beharko dugula. Diglosia ezin da hitzartu. Horrek ez du kentzen nolabaiteko adostasuna behar ez danik. Zer leku eman nahi diogu gaztelerari eta zer leku euskarari? Hausnarketa hori beharrezkoa da, eta ez bakarrik euskal hiztunen artean. 7. erronka, euskara eta eleaniztasuna. Eleanistasunaren garaian bizi gara, guztiok onartzen dugu eleaniztasuna, baina izan daiteke herri bat, nazio bat, hizkuntza bat pentsamoldepean, edo izan daiteke Euskal Herri kulturan iztun eta eleaniztun pentsamoldepean. Tensio horrek nolabaiteko oreka eskatzen du, baina gaurko garaiek bigarren pentsamoldarean alde jokatzen dute, eta gure kasuan kontuan hartu behar dugu jaiotze tasa beheraka da, eta 10 umeetatik 3 atzerrikoa dutela. Eta hori dakarrarekin. Dakarrarekin. Eta azkena, 8. Hezkuntzan, bakite esango dudana, azgurea, askori sortuko zaizuela, baina hala da pentsatzen dudana. Hezkuntzan beste paradigma bat erdiestear edo erditzeko beharra daukagu. Hezkuntzako hizkuntza ereduen sistemak bere zikloa agortu dute, nire ustez, eta deituta gaude beste paradigma bat, beste paradigma aldaketa behar da. Iazko hezkuntza akordioak marko eleaniztasunaren apustua egin zuen. Zertan datza paradigma aldaketa? Orain arte izan dugu elebitasunaren alde, baina ikusita hizkuntzak alde batetik bata eta bestetik bestea, eta nik uste dut orain hizkuntzen elkartze eredua izan behar dela aurrerantzean. Hizkuntzak ez dira konpartimento isolatuak. Horregatik paradigma berria ez dator bat nire ustez hizkuntza ereduekin, ez da de eredua orokortzearekin ere. Oso problematikoa izango da, gauza batean edo bestean tematuta ibiltzea. Euskara ardatza izan behar da, dudabarik, zalantzabarik, hala ere eleaniztasuna gehigarria izan beharko da. Orain dagokiguna da estrategia moduan translinguismoa lantzea, eta hain zuzen ere
hizkuntzen Europako markoak da eskatzen duena. Luzatu naiz parkatu moderatzailea. Lasei, barkatuta zaude, eskerrik asko Gonzalo, eta Idurre Eskizabel, bendutik Euskalgintzaren Kontseiluko eskerrik dena, eta jakina, Euskaldun egunkarian eta berrian lankide izandakoa, zurea da hitza. Bueno, egun on denoi eta eskerrik asko lehenik eta behin Sabino Arana Fundazioari, Euskaltzaindiari gonbidapenagatik. Eta orain arte hitzartu duzuen guztiei, zenik kuaderno ordenatu bat nekarren, baina apunteekin eta ekarpenekin, beraz benetan eskerrik asko, kuaderno zirriborratu bat bihurtu da. Honekin esan nahi dut, hasiera bat neukan pentsatuta, baina spoilerrak niri ere desente pilatu zaizkit, orduan, ataltxo batera, joango naiz, baina horretarako lehendabizi abiaburua, abiaburura itzuli nahiko nuke, hain zuzen ere gotzonek hasieran bota digun galdera horretara, zeintzuk dira, euskararen berreskuratze, biziberritze prozesuak dituen erronka nagusiak momentu honetan. Eta horre dudarik gabe, ia bat nator, Jonek aurreko saioan egin digun marrazkiarekin eta eman digun azalpenekin, ezta? Ze uste dut daukagun erronka nagusia dela, orain arte edo momentu honetan eskuartean euskalgintzak ere denok eskuartean ditugun hipotesiek ez digutela balio gaur egungo azelerazio guzti honetara moldatzeko. Hor erronkarik handiena, horrek ekartzen duen adar sorta guztiarekin. Nik hala ere, puntu batean edo finkatuko nuke nolabait globalizazioaren muturreko aldaera honek edo ekarri duena da, eta ez bakarrik hizkuntzen arloan, hizkuntzen auziaren arloan, baizik eta orokorrean handiak handiago egitea eta txikiak txikiago. Bai, esan nahi dut arlo soziopolitikoko espektro desberdinetan analiziak egiten direnean globalizazioarekin lotuta, hori da ondorio nagusietako bat, ia beti, simplifikatzen ari naiz, baina. Orduan, hizkuntzekin berdin, ezta? Nagusia gero eta nagusiago, eta txikia gero eta txikiago, minorizatuak areta minorizatuago. Eta testu inguru honetan, guztioi, guri ja batzuei ez hainbeste, baina orokorrean eta batez ere urrengo belaunaldiei begira eta etxean dauzkagun gaztetxo eta aurrei begira hizkuntzekin daukagun harremana, hizkuntzekin izateko eta bizitzeko paradigma bera aldatzen ari zaigu, ezta? Gutako gehienak elebidunak izango gara, iaia jatorriz, beste batzuk gerora hartuko zuten euskara, baina esate baterako ingelesa geure egiteko izerdiak botatakoak, ezta? Eta gure etxeetan ikusten dugu sekulako erreztasunez dagoela orain, eta ez bakarrik ikaste prozesu, baizik eta egunerokoan hizkuntza erabili eta bizi dutela, ezta? Pantailen bidez, dituzten harreman sare berri guztien bidez. Orduan, hor zailtasun handi bat. Larrialdi klimatikoa aipatzen da, planetara begiratuta. Esango nuke, larrialdi linguistikoak ere, eta ez bakarrik gurean, leku askotan ari direla gertatzen. Larrialdi humanitarioekin batera, larrialdi humanitario asko ziurrenik. Orduan, pixka bat, zentratzeko eta gainera zentratuko naiz ezadostasun batean edo ñabardura batean, ezta? Ze egia da, nik honan ekarrena, pixka bat hortik abiatuta, bazan esatea itun politiko berri bat, akordio soziopolitiko berri baten beharrean gaudela, ezta? Erronka berriak ditugu, orain arteko lanabesak, amustuak sentitzen ditugu, beraz, eta gainera, hizkuntzaren berreskuratze prozesu bat, Iñakik uste eta aipatzen zuela, zentzu kolektibo hori gertaera sozialarena uste dut eraldaketa sozial prozesu batekin oso lotuta dagoela, eta hori ondo aterako bada adostasunen bidez, edo gutxieneko
ez, nola esaten da matematiketan, ez, gutxieneko izendatzaileen, ez, hoiek identifikatuta etorriko da, edo ez da etorriko. Orduan, uste dute akordio edo itun politiko, soziopolitiko berri hori ezinbestekoa dela. Uste dut badaukala ezaugarri bat, importantea, eta Gonzalok aipatzen zuen uste dut, denona izan behar duela. Ez euskaldunona, ez euskaltzalena, baizik eta esango nuke nolabait laburbiltzearren baita giza balioetan konprometituta dauden guztiena. Ezta? Munduari begira jarri eta gainerako arloetan giza balioetan konprometituta dauden guztiek akordio hori eurena egin beharko dute. Eta hemen ñabardura. Jonek aipatzen zuen, hemendik ez dakite 30 urterakoa zen begirada hori, hiztun oso nuklearren zera, trinkotze horretan, begirada eta helburua jarrita eta ezagutzaren unibertsalizazioa bigarren maila batetan. Behar bada, kontseiluari abagunearen kudeaketa dagokiolako eta abagunearen kontakizunean dagoelako. Ez dut uste kontrajarrita dagoenik, baizik eta behar bada abagunetik abiatzen garelako. Baina etorkizuneko kontakizuna abaguneko kontakizunetik abiatzen da baita ere. Hori ere palanka bat da etorkizunerako. Orduan, uste dugu akordio berri horretan ezagutzaren unibertsalizazioa izan behar duela muina eta giltza. Batetik eta leheno apuntatuta nekarren, bizikidetza terminoetan ezinbestekoa delako, ezta? Nolabaiteko, aurrera begirako horretan, aipatzen dituen giza balioen konpromiso hoiei begiratuta. Eta bestetik, eta joni entzun da esango nuke, hiztun oso nuklearrak osatzeko ere ezinbestekoa dela. Nolabaiteko ezagutzaren unibertsalizaziorako konpromiso hori. Eta zergatik diot abaguneko kudeaketatik eta abaguneko kontakizunetik proposatzen dudala hau. Baina zuzen ere, iruditzen zaidalako azken boladan, eta adostasuna aipatzen zuen Gonzalo Larruzeak, eta azken boladan adostasun hori austear, ez austear, ote dagoen aipatu izan dugunez, uste dut korapilo bat identifikatu dugula orokorrean. Ezagutzaren unibertsalizazioak esan nahi du, batetik dudagabe herri botereetatik eta gizarte moduan hortarako baliabideak jarri behar direla, horrekin behar dela indarra handi bat, baliabide materiala, giza baliabideak, gutxien duenari gehiago eman logika horrekin, baina baita ere esan nahi du obligazio parte bat hartzen dela. Hau da, konpromiso zibiko baten parte bat daukala. Hau da, obligaziotik pasatzen da. Ezagutzaren unibertsalizazioarekin bat natorrela esaten badut, esan nahi du ez diodala araugintzaren barruan sartzen da hori. Justu pasadan larun batean eta oso bestelako testuinguru batean Kanbon egin zuen Ipar Euskal Herriko euskalgintzak halako mintegi bat, hango diagnostikoa, eta kurioso egin zitzaidan han ere ideia hau atera zela, beste modu batera formulatuta, herritar arduratsua izateko, euskararen ezagutzari eta ezagutza horren unibertsalizazioari ezin diozu trabarik jarri, beste ikuspegi bat askotan urruna egiten zaiguna, baina nik uste dut oinarrizko arazoak oso antzekoa ditugula, eta orduan oinarrizko irtenbideetan ere koinzidentziak sortzen direla. Zergatik diot, abaguneko kontakizunean eta abagunearen kontaketan. Justu momentu honetan, eztabaidaren korapiloa uste dut dagoelako batzuon ikuspegitik nolabaiteko obligaziotik, baina obligazioa zentzu horretan, eta gainera obligazio horrek gero aldaera diferenteak izan ditzake, baldin eta obligazio horren formulatzailea den eragile sozial bat, eragile politiko bat edo eragile instituzional bat. Baina, badago, konpromiso zibikoaren, obligazioaren begirada,
eta badago hautazkotasunaren eta askatasunaren diskurtsoa. Eta esango nuke, arazoa adibidez hezkuntza legean ereduekin gertatzen ari denarena, ez da inbeste batzueko gehi urtez A ereduan segituko dutela eta segiden dezagun guk D ereduan gure aurrak euskalduntzen, baizik eta bi begira dauen gatazka dagoela. Orduan, konpromiso hori hartu ezean, pixka bat, traba horretan segituko dugu denbora luzean, ezta? Gizarte, konpromiso zibikoa. Eta ideia uste dut gaina talkan dagoela etengabe, azken garai hauetan, eta gaur egungo abagunean, kontestu askotan, ezta? Lehen aipatu dut larrialdi klimatikoa, eta uste dut eztabaida hemendik pasatzen dela. Hau da, badago jendartearen parte bat, eragile sozialen parte bat, ez bakarrik Euskal Herrian, ez Espainian, ez Frantzia, baizik eta mundu osoan, begira daukana, ardurarena, ez? Konpromiso zibikoarena. Eta badago beste lerro ideologiko handi bat, ustezko askatasunaren ideia horretan kokatuta. COVID-arekin ikusi dugu, ez? Konpromiso zibikoa edo ustezko askatasuna. Eta uste dut gainera marra horrek, munduari begiratuta eta gure hurbileko jendartei begiratuta oso marra ideologiko zehatza marrazten duela. Ze, leno, zientzia eta hori, baina, uste dut, hontan ideologiak orokorrean, beste gauza da, ideologia nola ulertzen dugun eta zestutasunekin eramaten dugun, baina orokorrean uste dut hizkuntzen hauzian garrantzi handia daukala. Orduan, lerro ideologikoa, uste dut orokorrean badagola gaur egun mundua begiratzeko moduan oso zehaztuta. Konpromiso zibikoak edo ustezko askatasuna, bai? Eta uste dut abagunearen kudeaketan eta abagunearen kontakizunean akordio soziopolitiko berrian giltza importantetako bat hau izan behar duela. Oso ondo, eskerrik asko Idurre. Ez dakit, lehenengo aurkezpen honen ostean berbada orain zango litzateke mai gainean solte gelditu diren ari mutur horietatik baten batzuei oratu eta hori, zeuek, zeuen iritzia ematea, entzun dituzuen zenbait konturen inguruan, nik eskatuko nizueke mesedez hori, hitza eskatzea eta joango gara apur bate ordenean. Hainbat kontu agertu dira mai inguruan, orduan nahi duzuen gaiari oratu al diozue. Beste bat mai gainean jartzearen nik bat aipatuko dizut, baina ez da beharrezkoa horri erantzutea, zeuek ikusi nondik jo duzuen edo nondik jo nahi duzuen. Nik beste gai bat planteatuko dizuet, eta da, aipatu da, gizartearen implikazioa, adostasuna, nola lortu Euskaldunen komunitatea osatzen duten hoien aktibazioa, eta baita ere euskaratik urrunago dauzen hoien nolabaiteko konplizitatea edo adostasuna edo zelan eskuratu, eta hain zuzen ere hori galdetu nahiko nizueke. Hori nola egiten da, hemen aipatu ditugun hainbat eta hainbat kontu, hori gizarteratzeko zer egin daiteke. Duela gutxi datorren urteko udaberrian egingo den korrika aurkeztu da, Euskaraldia ere aurkeztu da, horrek esan nahi du datorren urtean hori, mobilizazio, kontzientziatze, gizarteratze lan horretako ziklo luze baten sartuko garela, zeintzuk izan daitezke tresnak, zeintzuk izan daitezke erremintak gizartearen implikazio hori lortzeko. Baina, esan bezala, nahi duzuen lekutik jo dezakezue, eta momentuz zeure da hitza. Bai, horrekin lotuta eta lotu gabe, bi kontu. Joan esan duna, ideologia hitza beraren zehazta, polisemia. Irakasleon batek esan zian, ideologia esaten duenean normalean alderdien ideologiakin lotzen dugu. Esan zian, Iñaki, baina ez, hizkuntza bizi berritzeko prozesuak daka ideien logika.
hortaz ari naiz, ni zientziaz ari naizenean, alegia ematen du horrek ez duela kontatzen. Eta nik uste hortatik askoz gehiago sartu beharko genukela akordio berritan, ezta? Errepikatzeko kontu horiek. Eta ointzuk esan dezunakin, korrika izan dadila alik eta arrakastatxuena, baina guk hemen ekarren apunte bat ja pixka terrenalagoa, oain esaten nahi genakin lotuta, esaten du eskola bakarrik ezin du, ez? Askotan, eta deno gaude ados. Baina esan nuke baita ere, euskalgintzak bakarrik ezin du, eta hori oso lotuta dago Mirenek esan duen, eta Aroan, eta Jonek planteamentutan ere bai, gobernantza berri bat eskatzen du, hau ez dugu konponduko, ez ikastolako irakasliak, ez udaleko euskara teknikarik, eta ez dare Euskaltzaindiako jakitunenak ere. Orduan, nik uste ikuspegi hortatik jauzi bat eman beharra daukagula, eta bi adibide botako jute, baino nola bate iztun nukleo osoen nukleo sendo horrek behar du bere reprodukzio mekanismo batzuk behar ditu. Eta segureniko hain 40 urte amets eferbestentearen ondorio sortuko zian, ez? Baina jon daula atartian, lehen ere bertxotan ite zuten natural, baina gero bertxo eskolak antolatu genitu, ezta? Nik uste ere olako zerbait behar duela, alegia, berez eta korrikaren bide sortzen bali mazaizkigu iztun oso aktibatuak, izango dira igual baten batzuk, baina oso gutxi izango dira, behar ditugu horren erreprodukziorako mekanismoak. Bir izatalde. Bat, nola batxe gauza batzuk desberdin egin behar ditugunaren adibideak. Ni badukat lagun bat bere alabak ikasten duna hemen Leioako irakasle eskola. Leioako irakasle eskolako irakasgai horiek, irakasle gai horiek barkatu, izango dira gero eskoletan arituko dianak, ezta? Bueno, nola esan labur. Denak, ez denak esan, ia denak gaztelania zai dira, kela barrun eta kanpoan, bat, bi, soziolinguistikaz, baino oinarriak ez dakiskete. Labur esan da, eta gero jarriko dugu nabardura guztik. Hau izango dira gure, Iñakiren seme-alaben irakasleak, ezta? Zerbait indar dugu. Ala ez, ala bueno, hai da, eta tira, nik uste ez, zentzurik honenean eta eraikitzailenean, zerbait egin behar dugu. Dia, erreproduzio mekanismo horren muinean dazkagun ez edo zein herritar gehiago. Bat, eta bi, beste adibide bat, gehiago daude, baina bi, nik uste klase politikoari, tamen gaude, klase politikoko batzuk, baina esan euskalgintzako klase politikotik aruntzago ahaldundu behar ditugu, ez korrikako herritar soila. Gizartea eraikitzen erantzunkizun handiagoa balimakazu, hizkuntzan ahalduntzeko erantzunkizun handiagoa dakazu. Bueno, zeatik ez dugu arantzazun goi mailako hizkuntza errentimentu zentru bat antolatzen. Zerbait esatearen, baina zehozein behar deu. Zehozein behar deu, bestela jarraituko deu euskararen berreskuratze prozesua euskararen dagokion dagoneko gune hartatikan jartzen, eta hoi eskolak ezin dut, euskalgintza, berdintzei sozialak eta instituzionalak ere ezin dut, ez da. Hoi apunte bat. Eta bigarrena nik uste dut atzea begirako horretatikan ikasgenezaken gauza bat, eta inaki jurrela zute personalki esautzen, baina bere tesia irakorrita dakat, eta uste dut lehen esan ditudan oinarri horiekin lotuta salto bat eman behar degula, eta nik uste dut konpleju batzuk kenduta hizkuntza politikak, eta ez bakarrik instituzionala baizik, eta denak egiten ditugunean pertsonaren alegia, alik eta gehienek ezagutu dezatela, ezagutzeko alik eta errestasun gehien egon dadila. Hoi denak bai, baina nik uste atzera begirako horren irakurketa bat da, gaitasuna ugaritzean jarri degula indar pila bat, eta igual jarri behartzen. Baina ez dugu ondo binkulatu erabilerari.
Eta Iñakina esaten nun, lehenguan ere aholku batzorrean atasitza egulako, ez? Euskal elebidunen portzentajea 7% da. Eta orduan esate du, erabileran ez dakau arazoa, dakau gaitasunean. Gaitasuna altua danean, erabiltzen da, espero zitekena eta txillardegintzun azterketa matematiko hartan ematezana baino, espero zana baino gehiago. Ados. Baino, hemen azterketa bat ingo bagenuain, gauden Euskal elebidunetatik, zenbat iritsi gea, portzentualki Euskal elebidun izatera, euskera hegemonikoa etzun harreman sareen ondorioz. Egitu lertu zait. Alegia, espaldi mazkatzu, Euskal elebidunak sortzen dira hegemonikoki euskera nagusidan eremuetatik. Izan geografikoak edo izan soziofuntzionalak. Salbatuko Iñaki. Bueno, Iñaki salbatzea denetatik, ez da? Gasteizen, ez dakit noiz jaio zen, aurreko zendeko ez da dite, eta iritsi dana. Bale, baina balio du, pues hoi, salbuespen bezala. Beste guztiok, ez gea famili euskaldun sendo xamarretatik atea, gehienok ateako ginen, eta besteok herri oso euskaldunetatik, dana alakoak. Alegia, ingurunearen hegemonia, hizkuntza baten erabilera hegemonikoak generatzen ditu. Hiztun orekatu edo euskal elebidunak. Por cierto, haure jonena dala usted, baina balio du. Eleaniztasuna da gauza bat, eta bestea jonek asmatutako da, bertsolaria zan bakizu behar, elean hitz duna. Gure denok gea elean izdunak, baina gea elean izdunak, alegia gurean ahaldunduak eta gurearen aukerak eta sistematikoa egiten dugu, eta hortaz aparte dakizkigu 2 3 edo 4. Diferentea da, ez da? Elean izduna izatea edo elean izduna izatea. Orduan, nik uste saltoetako bat inbiar dauna dala gure hizkuntza politiketan arnazgune geografikoak mundu guztiak esatetu, ezinbestekoak diala, baina ez dia uema dagolako. Arnazgune geografikoak ezinbestekoak dira, hizkuntza biziberritzeko ideien logikatik ezinbestekoak dialako. Nik gehitu nahi detena da, eremu soziofuntzionalak behar ditugula. Alegia, gure hizkuntza politiketan ezagutza edo ulermena orokortzen danean, alegia baldintzak daudenean, eta adostasunetik eremu horiek izan harreman sareak, izan erakundeak, edo izan arlo oso batzuk orientatu behar ditugu hor euskera nagusi izatea adostutako politika horien barruan, eta hori gaina ona danaren konbentzimentu guztiarekin. Eta hau beti adibide jartzen dut, eskolorduz kanpoko jarduerak 16 urtekoentzat. Hori nik uste gaur egun eta EAen hizkuntza politika aurreratzaile bat eta hizkuntza biziberritze prozesuak eskatzen digun gauza bat da, ez euskera isialdian sustatzea. Hortan ibilirea 40 urtez. Oain, deitu behar dioguna da, 16 urtez azpiko eskolorduz kanpoko jarduerak euskera hegemonikoa izango dan eremu soziofuntzional bihurtu behar ditu. Eta adostu egiten dugu, eta gero, evidentemente, errezilen lehenago gertatuko da Bilbon baino. Eta beti botatzen dut adibide bera Bilbokoa. Mari Josemen ikustetela. Ni atletikekoa naiz, hau esate eta hasieratik esateko, Gipuzkoar batez esaten, ni atletikekoa naiz, aita usan solokoa zan, eta emaztea lorri. Orduan, zea pasatzet, nola da? Galbaia pasatzet, bale. Imposiblea da Bilbon euskal elebidunak sortzea, ez palima da famili hiper euskaldun batean jaio. Zeatik, bere eremua balima da, hoi ez balima duka, bere horrengo eremua da eskola. Eskola, guatzezate, eskola iztun bilan, 14% de ereduan. Bere urte osoko ez naorden 14% suposatzen. Beste 96%, ia seguruenik gaztelaniaz daka. Horren urrengo eremu soziofuntzionala, eskolorduz kanpoko jarduerak dira, eta betetzitu baldintzak. Denok ados gaude, eta gaztetxo horiek ahaldute jarduera hori euskeraz egin, eta 3, komeni zaie beraien garapen
linguistiko personalerako ere. Hori ezin dugu bihurtu politika bat esaten duna, bueno, euskaren, aisialdian euskaren erabilera sustatu. Ez. Nik uste hori, adostasunean, bihurtu behar dugula eremu hegemoniko. Eta orduan, udaletxetatik, kiroldegietako kontratazioak egiten ditugunean, hori jarri behar dugu hizkuntza klausuletan, eta esango dugu, jarduera hontan arituko dian monitore guztik elebidunak izango dira. Bat, por cierto, elebidunak diala, Bi, euskera izango da jarduera hori gauzatzeko hizkuntza nagusia. Hiru, jarri beharko ditugu kontrol mekanismoak, eta ingo du sustapena, eta jungo dia emunetik, elu jarretiko nahi danetik, edo hartazetik, haiei erakustera, baina ez euskera erakustera. Haiei erakutsi behartzeena da hizkuntza gestioa, ulermena garantizatu da harreman sare batean, nola han erdigunean jartzen den gizakiak gobernatzen duen taldea eta gobernatzen duen taldearen hizkuntza erabilera. Bukatzeko, nik uste dut kontzeptu hori sartu behar deula gure hizkuntza politiketan. Politiketan eta baitare araubidean. Araubidean horretarako eskumena eukitzea txarra litzake. Eta hori dago lotuta oldarraldiarekin. Aztegea arautzen eta 16 urte zazpikoentzako eskologuz kanpoko jarduerak euskeraz izatea ze kalte daka. Bizi berritze prozesuarentzako ezinbesteko baldintza da? Bai. Eta nun dago imposizioa, orduan, nik uste baldintza 40 urtetan egin duen inbertsio honi eman behar diogula arlo hortatikan. Ondo eta gainerako honen inguruan, baldozue bai. Hitza eskatu, bueno, ni ere hasi naiz kuaderno ordenatu batekin eta ja hainbat gauza. Bueno, aisialdiarena nik uste dut adostasun handia izango nukela arlo hortan. Esango nuke baita gizarte eraldaketa bat, horren beharra ikusten dugunez, palanka bat baino gehiago egongo dira. Aldi berean eta maila ezberdinetan tokian toki aplikatuko direnak. Orduan, Bilbo aipatu da moduan edo hori orduan, hemen aipatzen diren ezaugarri asko neurtu beharko direla baita nondik norentzat lanketa horretan. Baina oso interesgarria iruditu zait idurrek aipatu duen eta gero zure bigarren galderakin lotuta dagoela, gizarte implikazioa. Euskaldunak nola aldundu eta aktibatu eta euskaratik urrun daudenak ere erakarri. Gizarte mailako suntua dalako. Gizarte eraldaketa bat eta gizarte implikazioa nun eta gaur egun badakigun ze motako gizartean bizi garen, gizarte mugimenduak dagoeneko desaktibatzen dabiltzanean, borondatezko lana ere urte askotan, euskararen bizi berritzean eta topagunearen kasuan ere, euskara elkarteen bidez ere, zenbateko indar zinetikoa daukan badakigu, borondatezko lan hori ere nola desaktibatzen duan. Baina ez bakarrik euskalgintzan, klima aldaketako mugimenduak berdina esango dizu, gizarte azterketa mugimenduetan dabiltzanek ere bai, zaila dan jendea ere zure mugimendu horretara hurbiltzea, orduan analisi horretatik abiatuta, euskararen mundura nola erakarri hoiek, edo euskalduna garenok, edo gure kontzientzia, gure borondatezko lana, gure implikazio hori nola sustatu, horren erantzuna jakingo genu, erantzun bakarra egongo balitz, eta guk uste dugulako tokian toki ere lan egitea oso importantea dela. Eta ikuspegi global bat eukitzea bai, ulertzea gizarte mugimenduak nola funtzionatzen duten, baina tokian tokikoa kontutan hartzea oso importantea delako, oso ezberdina direlako dinamikak, Bilbo, Gasteiz, Agurain baten, edo Lasarte, Ordizia, edo arnazgune baten, edo arnazgune funtzionalak behar dituzten beste toki horietan, azkenean badaudelako. Baina gero hori obligazio zibikoarena, edo ustezko askatasuna, betik esaten da, zure erabakiak hartzeko aske izateko informatuta egon behar zarela, bestela betik bideratuko zaituzte
lerro batera. Talde horretatik ezagutza soziolinguistikoa aipatzen denean da gehiago hori, gure ikuspegitik da euskaldun hoiei kontzientzia hori piztea, besteak beste hizkuntza gutxitu baten bizi nahi dugu lagunok. Eta inork ez zuen esan hau erresa esango denik. Eta horretan bizitzeko ze oztopo ditugun horren kontziente izatea ere importantea da. Azkenean bestela frustrazioetan eroriko gara etengabe. Orduan, adostasun soziolinguistiko bat abia puntu izatea guk uste dugu oso importantea dela. Bestela ere, gero hezkuntza mailan eta euskaldunan erreproduzio hoietan ere marko bat emango digulako. Orduan, bakarrik aipatzea korrika, euskaraldia, olako ekimen, aktibatzaile horiek ikusi da eraginkorrak direla laguntzen digulako mugimenduan martxan mantentzea. Baina martxan mantenduta betik ere ekimen ludikoak izateaz gain horren atzean mezu bat dagoelako. Eta mezu bat joan behar dalako etengabe gizarte moduan eta euskaltzale moduan etengabe lanean jarritu behar dugulako hizkuntza gutxitu baten bizi garelako. Gure inguruak, munduak, gizarteak presio handia sortzen digulako. Euskaraz bizi nahi dugulako, nahi hori daukagulako. Eta nahi hori ez da berez sortzen, igual garai baten beste mekanismo batzuk bazituen, jonek eta egiten duten diagnostikotik, baina gaur egun badakigu elikatu eta etengabe lantzen joan behar dela. Alde hor nire ekarpenak asuntan irten diren ideia behon guztietan, gizarte mugimenduetan arreta jarri behar dugula. Denbora amaitzen ari zaigu, behar bada igual txanda itxi bat egingo dugu oraindik hitz egin. Islari ontzat, zu Gonzalo, zerbait esan nahi duzu, eta gero idurre, eta horrek amaituko genuke. Nik esango nuke asko filosofotzen ari gara, eta falta zaiguna da lurra hartzean nola egin, ezta? Adibidez, D eredua goitik bera estrukturalki aldatu behar dugu. Nola? Zer suposatzen du horrek? Eta horrekin hainbat gauza, ezta? Nik bereiztuko nuke erabilera eta ezagupena. Nik uste dut momentu honetan asko kontuan hartu behar dugula euskara bizi eta naturala den tokiak, diren tokiak. Horretan indarra jarri behar dugu erabileran. Eta ez dut esaten ezagupena, jakina, hezkuntzaren bidez segitu behar dugula, bultzatzen. Eta naizta pentsatu baina horiek gune erdeldunetan gero sarerik ez daukate besteekin hitz egiteko, baina handaukagu lehen existitzen ezana, handaukagu multzo handi bat eta abantaila bada eta kontaktua euskararekin izan dutena. Eta igual, bere euren bizitzaren hainbat funtzioetarako erabili dezaketenak, ezta? Orduan, arnazguneetan benetan indarra jarri, bultzatu, pentsatu zergatik herri euskaldunetan galtzen ari dela adierazkortasun maila eta erabilera, ni neurriak agian ez ditut, baina horretan indarra jarri. Eta gero, jakina, segituko dugu hezkuntza sistemarekin, euskaltegiekin, eta bar ezagutza ekoiztuz joateko. Eskolaz kanpokoa nik kezka badaukat eta da arrakala soziala horretan ere nabarmena dala. Egin dezagun plan nazional bat aisialdirako, konforme. Baina eske batzuk geratzen dira etxean, giltza dutelako, telebista aurrean, dirua ez dutelako hori pagatzeko, eta besteak, eskaintza aberatsa dutela. Gero euskera zengo duten ala ez, beste kontua da,
Ze D ereduan ere ikasleek hitz egiten dute parra-parra, euren artean ez bakarrik irakasleari ere gazteleraz. Eta naizta begirale euskaldun ipini, bueno, ikusi neurtu beharko genuke noraino eragina ailegatzen den. Nik benetan pentsatzen dut eta kontuan hartu beharko genukela beste toki batzutan arrakasta duen beste jardunaldi mota bat. Lehen aipatu dut, jardunaldi ez dut esaten eskolatik kanpo ezin direnik egin, baina bueno, nik proposatzen dudana da eskolak irekita egotea, 8etatik gabeko 8 arte, eta bueno, egia da ordu lektiboak egongo direla, baina beste ekimen asko egin daitezkela, eta jarraipena euskaldun giroarekin izango dutenak. Horretarako konplizidadeak sortu behar dira, tokian tokiko eragileekin, hanpekin edo gurasoen elkartekin, udalerriekin, eta bar. Baina kontuz, arrakala handia dago aisialdian. Eta bukatzeko ados nago. Azken finean, idurre, nola lortu oreka, pues hori da dugun erronka. Baina batetik ezin da euskara bultzatu, ez badago irritarren borondatea, baina bestetik egia da apostu bat gizarte moduan egin dugula, eta hori isla izan behar duela nolabait legedian, eta obligazio batzuk ere agian onartu beharko genituzke. Gero negoziatu hori, baina bueno. Bai, ez da erreza, badakit. Ez, nik pixkat bigarren txanda honetan bueno, uste dut, orain ateratzen jundiren hainbat kontuk lehen Jonek ere nolabait ardatzean jarritako eta sakonki azaldutako gauza bati lotzen zaizkiola, ez? Eta dala kontakizunaren arazoari, ez? Berak aipatzen zuen, bueno, beste belaunaldi batek, ona ekarri gaitunak, izan zuela gaitasuna, amets bat sortzeko, ezta? Eta uste dut, benetako zailtasun handietako bat hor daukagula, kontakizunean. Ze arnasgunetara itzulita, edo hortara junda ere, bueno, oso hurbileko adibide bat eta oso motza. Baina, bueno, uste dut esanguratsua dela. Gure azkoitiko, dauzkat azkoitian 3 iloba, ezta? Batek baditu 20 urte, besteak 17 eta txikienak anaiarre badira elkarren artean, eta txikiena berandu etorri zen eta ditu 8 urte. Bizarrenak gazteleraz aldrebesak dira. Bigarrenaren kasuan, esate baterako, eta hori egiaztatuta, ingelesez maila hobea dauka gazteleraz baino. Ez du egin esfortzurik, osea, hola etorri zaio, ez? Mundua hola etorri zaio, bizitza hola etorri zaio, eta hor dabil. Txikienak 8 urtekoak gazteleraz egiten du, bastakit, Bilboko ume batek bezala. Oso denbora gutxian hor gertatu da zerbait, zera, ez? Bueno, familia nahiko diagnostikatuta daukat, eta da pantailen zera, eta gero ez zaio gure ilobari bakarrik gertatu hori, baizik eta bere ingurukoei ere bai, eta orduan sortzen da hor beste hizkuntza praktika bat, ez? Bueno, hori, espero ezagun koñatak eta koñatuak ez entzutea. Bueno, hori adibide bat. Beste bat, hain dela gutxi etorri zitzaidan Antzuolatik. Eta aipatzen zidan hango lagun batek aurreneko aldiz ari direla ikusten, mutilak aipatzen zituen gainera, ezta? Lehen hezkuntzako, adintarte horretan gazteleraz hasi zirela egiten elkarren artean, ez? Eta berak pixkatola marrazten zuen, oain arte Antzuolakoak Bergarara institutora joan aurretik, eta baita joaten zirenean ere pelotariak ziren, ez? Eta Bergaran erren aurrean haiek ziren futbolistak, eta bueno, hemen Antzuolarrak bagaude, ez dakitola, niri ala kontatu ziaten, pelotari eta kontakizun bat zegoen. Baina orain futbolari dira denak, ez?
Eta orduan, futbolari direnez, gaztelera da eurena. Oda, kontakizuna aldatu da, norbere buruari esaten zaiona eta norbere burua eraikitzeko modua. Nik uste hor daukagula zailtasun ikaragarri bat. Eta gainera, ez dakiden kontakizuna behar duguna edo kontakizunak diren. Eta gainera, zalantza handiak dauzkat, kontakizunak generatze ote diren. Hau da, provokatu, zenbaterainoko mekanismoak dauden, ez? Ze zorionez gizakiok oraindik badaukagu geure agentzia, ez? Geu izateko zera, ez? Naiz eta diseinatu guganako gizarte estrategiak. Esan ez, zalantza daukat, nola egin, baina iruditzen zait, alakorik provokatzekotan, eta bai, provoka daitezke, badaude palankatxoak, alde batetik zentzu emate hoiek, euskaraz aritzeari, ze nekeza da, euskaraz aritzea. Zentzu emate hoiek etor daitezkela batetik, ezarian bezala, funtzionala izan dadin eta gozagarria bihurtzen bada momentu batean eta hor gustora, eta zaki futbolariak euskaraz arituko balia, orduan, futbolean ere euskaraz eta ni ere euskaraz. Hori da bide bat, eta beste bat da kontakizun orokorrago batena edo kontakizun orokorrago batzuena, ez? Eta hor uste dut badagola lan bate egiteko eta besteak beste da hezkuntzan euskararen historia soziala azaltzea. Ze ematen du hontaz ari garenean adoktrinamentuaz ari garela. Eta uste dut beldur pixka bat galdu beharko geniokela horri. Esan nahi dut, eskola guztietan orain ingurumenaren inguruan egiten da nolabaiteko adoktrinamentua, edo generoaren inguruan egiten da, nolabaiteko adoktrinamentua, edo beste balio batzuen inguruan, ez? Hizkuntza auziaren inguruan, ez? Edo behintzat eztabaida eraman, planteatu, ekarri, galdetu, ez? Galdetu zure aitonamonek, gero gauza kuriosoak gertatzen dira, ez? Ariketak egiten hasten zarenean eta gaztetxoekin, segunetan nola planteatzen duzun, beti hizkuntza guztiak dira momentu batean ertxagarriak, eta beti dira klase sartzaileak, beti dira baldin eta ez pasara hiztun estandar horren barruan sartzen lotxa eman tzaileak, ez? Ze gaztelerarekin ere, gazteleradun elebakar askok ere, baituzte lotxak, azentua, klase arrakala horre ere islatzen da, ezta? Orduan, nik uste du kontakizunean begirada jartzea, kontakizuna baino kontakizunak beharrote ditugu, naiz eta ziuraski, gutxieneko izendatzaile, minimo komun hoiek beharko genituzkeen, eta hoiek pixka pentsatu nola osa ditzakegon. Denbora azkanpo gaude jada, nik uste dut oso gauza interesgarriak agertu direla, spoilak ere bai, baina hori ez da txarra, horrek esan nahi du ideia batzuk leku batean, baina gehiagotan agertzen direla, eta horren inguruan adostasun bat behintzat badagoen seinale ere bada. Mila esker denoi, eta orain okeres banago saioa amaituko dugu Sagrario Aleman Euskaltzain osoaren hitzartzearekin. Eskerrik asko berriro. Amaitzera goaz. Nik labur Gonzalo Augusto aipatu duela alako azkuraren kontu hori, irudi hori. Eta pixkat horrek balio dit beste gauza baterako. Iruditzen zait, eta Iñakik ere aipatu bai Larrañaga enparauak. Epatzen duenean hizkuntza zozer baldin bada hizkuntza gertaera soziala dela, eta beraz gizarteak bizi du eta gizarteak behar du hizkuntza. Eta hain zuzen ere gure gizarteak dira askotarikoak. Horregatik ez zitera egiten inolako azkurarik, zure iritziak. Eta hori da ikasi behar dugun beste kontuak behar bada Euskalaren bizi berritzen aurrera egin balin badugu. Eta da,
askotarikoa den gizarte horretan behar dugula gutxieneko adostasunak bilatu eta lortu aurrera egin ahal izateko. Alkarri behar diogu bigitara begiratu eta behar bada iragan latzak pasa iraganean gertaera latzak gertatu dira gure gizartean, hausdurak ere gertatu dira etenak ere bai, horiek gainditzen ere lanak izango ditugu, ezin diegu hori gure etorkizuneko belaunaldi alakorik utzi, alako ondarerik utzi, baina horrekin batera ezinbesteko da hizkuntza kontu ez hitz egiten gabiltzanean eta bizi berritzatzari garenean elkarri begiratzea eta onartzea, baita euskaraz hitz egiten dutenen artean ere errealitate gordina dela askotariko pertsonak bizi direla. Ezberdin pentsatzen dutenak bizi proiektu eta identitate eta herriei honi buruz iritzi diferenteak dituztenak. Eta guztia behar ditugu. Euskara indar berrituko bada eta askotarikoa den gizarte hau denon artean eraikiko badugu. Gure alegina izan da Sabin Fundazioarena eta Euskaltzaindiarena plaza eskaintzea. Plaza eskaintzea askotariko iritziei, beti egiten dugun bezala. Nire ustez aberasgarria dalako askotarikoen iritziak entzutea. Berdin pentsatzen dutenen arteko bakarrizketak ez dut uste inora garamatzanik. Eta ona da, iritzi diferenteak entzutea eta saiatzea besterik ezpada besteen arrazoietara urreratzen eta horretan sakontzen. Eta saerero eman gure jagon sailburuak emango dio amaiera gaurko ekinaldiari. Bai, egunon edo arratsaldeon ja, uste dut ordua dela hori esateko. Nik lehenengo gauza eskerrak eman ona hurbildu zareten, bai, ez daitze, bai. Eskerrak eman ona hurbildu zareten guztioi. Nik uste dut elkarrekin entzutea, ez? Uste dut elkarrekin entzutea ere importantea dela, segurazki ona etorri gara guztiok ere hitz egin nahian, baina guztiak aukerarik ez da izan. Betikoa gertatu zaigu. Hau da, orduz edo denboraz kanpo gatzala. Eta gaur ere hoxe gertatu zaigu, ez da beraz, hori ez da berria. Denboraz kanpo gabiltza eta gainera parte hartu duzuen guziak, hemen parte hartu duzuen mailontan egon zaretenak, esan beharreko guziak esan gabe gelditu zaretela ziur. Eta hor zaudetenak ere entzun duzue, baina behar bada ez duzue izan uste zenuten aukera hori parte hartzeko. Eta esan dugu parte hartzea importante da, nik uste dut entzunez parte hartzeare importante izan dela gaur. Niretzat behintzat importante izan da. Nik uste dut entzun ditudanetik esaten aldu dela ikuspegi edo begirada, hobeki esan, begirada berria edo beste begirada bat hartu da, orain arte ez nuena behar badaza. Hemen aipatu dira gero, hainbat gauza batzutan esan dugu lur har dezagun, gauza zehatzak esan ditzagun, neurri zehatzak, eta beste batzutan aritu garela goi mailako eztabaidan teorizatzen, eta nik uste dut biak beharrezkoa direla. Egia esan hemen oso neurri zehatzak esan dituzue batzuk eta besteak. Eta nik esango nuke behar bada bi egitasmo edo nagusi azaldu zaizkigula, hori horrelaxe genuen jarria, eta gero mai inguruan, hoien inguruan segitu duzu eztabaidan, bata aroa egitasmoaren nondik norakoak eta bestea euskararen gogo eta gunea. Nik uste dut neurri handi batean kointziditzen dutela, baino bi gauza osagarriak eta alde txiki bat badagoela batean eta bestearen artean, batez ere denboraren eta espazioaren aldetik. Esan nuke batek egiten du proiektzioa edo ikuspegia urrengo 10 urtetarako, eta bestea urrunago doa. Euskararen bizioa, hola aipatzen zuen Jonek, edo etorkizun ikuspegia lantzea dugu eta guneak, eta arnaz luzeko estrategia bat markatzea, eta nik uste dut hor dagoela batetik aldia. Eta bestetik bat egiten du herri erakunde batek, eta horrek badu ahalmena gauzak aurrera eramateko, zehaztasunera jotzeko legeak egiteko tabar, eta bestea behar bada aireagon gelditzen da hori, baina ikuspegi osoagoa du, hizkuntz komunitate osoaren ikuspegia du. Azken batean, ez bakarrik EAE-koa, baizik eta
Nafarroa eta Ipar Euskal Herria ere kontuan hartzen du. Azken batean hizkuntz komunitate guztia hartzen du kontua. Nik esanen nuke espazio eta denboran badagola aldea, eta gero neurri berean osagarria direla. Uste dut guztiok ere, bai inguruan aritu zaretenak eta bai besteak, kohesioan indarra jarri duzuela, eta baita ere aktibo bihurtzean bazetik uste dut Miren izan dela esan duena hiztun aktiboak edo sortzea dutela helburua. Eskaera aktibatzea aipatu du Iñakik, gizartearen aktibazioa hitz egin du Jonek, eta azken batean, eta gero uste dut Maian esan duzula konpromiso zibikoa eta nolabait aktibazio horri indarra ematearen, ez da. Bueno, nik denei benetan eskerrak ona hurbildu zareten guzioi, Maian parte hartu duzuen guzioi, nola ez Sabino Arana fundazioari tokia utzi digulako eta hainbat alditan izan dugu beraiekin kolaboratzeko aukera eta benetan eskerrik asko, eta nik uste dut besterik gabe hontan utziko dugula, esan bezala ja denbora gainditu dugu poliki eta denak ere bazkaltzera edo etxera joateko gogoz izan entzareteta. Esker mila denei. Eta San Tomas eguna denez gero, San Tomas festa Bilbon erdialdean dago, baina gutxienez gu gertuago daukagu txakolimana hartzeko aukera eta alkarrekin iritzia partekatzeko aukera. Mila esker guztioi.